haiek, eta gehoztik segitu dugu bersalian. Sebastian Iturriak, zer da zuretzat engaiatzea, engaiamendua, zer nahizinuk erran horren itzulian? Nik minua kontatuko deizieten historia, ni etxalti ekipi bat eta egiten iz, lagaine bortu gainetik eta bortu guatik, hoita zorzik tara bat utut, eta ardi bibeltzat utut, eta behi agizkuak blondak itena, eta ni 6 hilabetez bortian egoiten iz, eta netako bortia vitalda, eta ene etxaltien segida da. Hamazortzi urtetan hasi duten lehen engagamentia, lehen bobojoka, Txibeoko elkarte bateki, eta hartz eta otxo ikuntre, reintroduzion ikuntre. Hoi ene lehen borrokada, geho gibeletik beste borroka handi bat izan da, PNR Montaño Baska, ordien me izaniz, eta horienetako borroka bat zen, zerren eta sarta hortan erraiten zen behar zelik kiasi bizitzen lehen izkibatuk izan delaik. Hartz eta otsueki eta bultrieki, eta gue etxaltiek frantxez zone tuia argent forte pante. Nahi da erran kapostoi lidatetan bizikinela, eta horrek zinez hunkin nahi, ordian borroka hoi txikiduk meguan, eta geho gue herrietan, laboantxa da zinez important, eta menintzara ikumintatu nian xantaziko herriaiki, lagainek eta xantazik, Euskal Herriko laboantxa kambia elkartia, eta laboantxa kambia ofiziala, dudukatuk inen, ez ginen algarek mena dudukatuk inen, eta hor antxola behar zenak erantzeikun aiza zela kritikatzia, mena behar zela aminiba busti atora, eta sindikat franko bat zela gue eskualdian, karta baten hartzez, eta gehu ikusiko ginila. Odien ni jeraiki dut antxola behar, bortuko gizuna zen, konvikzioneko gizuna zen, angajamentuko gizuna, sarrazinai gaiza hanitxetan, Tolozan Komite de Masifian, FNS-ean bortuko komisionian, akapian, eta ni juten izan aldioz laganik, helbua behar dut, juten izalaik edo Baiunat, edo Paubiat, edo Bordeliat, edo Tolozat, edo Paixat, gaizaba behar dut helbu bezala, defendatzia gue burtia, eta gue laboaiak hor, bortuko laboaiak hor, hoi da ene helbuia. Ongi, Maritxu Lopepe? Enetako engaiamendia denbora emaitia dela, interes kolektiboaren alde, zeititeko bestekin. Nik laborantza maiteut, injustizia ez dut soportatzen, eta ordean aski naturalki sartu niz helben. Injustizia biziki baita laborantzan, eta ere hemengo laborarien alde, hemengo problematik erbuz bataiatu nahi bainien. Talde baten parte izaitia beti biziki aberasgarri da, biziki ikasten dugu bestekin trukatzean. Ez da beti aizez, eta eman dezaun sindikal gintzan, batu bilkurak atxetan, kilometrakin behar dira, nekeda goizetan gero jaikitzia, tekstu eta reglementazione batzu behar dira pixkat ikasi, gio kapable izaiteko, erteko zer den hun edo zerrez laborarien dako eta gizartarat defendiatzeko. Bena badira, zer nahi memento goxo biztan dena, laborari hainitz ezautu ditute helben bidez eta adiskideak direnak egun. Elgar atxemaiten dugulaik gure ahangurak partekatzen du, mena ere biziki irriak eta solas goxoak eta bazkariak, eta badira beti bi alde engaiamendu hortan, eta nik ontseilatzen dut norna hiri bere bizian noizbet engaiatzea, ez da sekula damutzen hortaik etxetik ateatzeko laguntzen du, eta gizartearen hobetzeari harri tipi bat ekartzen dako. Erran behar dugu, hemen badirela ikasle batzuk ere, eta agian zuen hitzak ere gogoetagarri izanen direla hauentzat. Odean lehen galdera hunekin, Jean-Pierre ikusten dugu baduzula denbora hartze pixka bat, beraz ondoko galderan gehiago mintzatzen alko zira. Are antzion zuri. Hori da bai, ondoko
gaurko galderan dako, pixka bat bilan bat eginen dugu, edo pasadiren azken 6 urteak aipatuko ditugu, 4 minutu bakotsa bepres bakotsan dako, zurekin hasiko gira Sebastian Uturriag, zer izan dira, zien xantier nagusienak, zerri emandako zien lehentasuna, zer erdietxi duzie, zer gutiago, zer ustez? Deja hasteko, araiten eta hunt, imposible da 6 urten lanen lau minuz emaitia. Uken dugu 6 urte zinez gogorak, zerren uken ditugu krize Covid-a, uken dugu krize sanitaire bai kabaletan, franko uken dugu, krize ekonomikoa Ukraineko gerlaten gatik, uken dugu alea klimatikak idortiek 2022an, uken dugu ere urte ebitxu 2022 eta 2024an. Gue helbuia zen, lamoantxan kanbian, laboaien bizitzia aizatzia ahalbezain untxa. Dificultate hoien gatik, jantzi dugu seiuski lanian, eta izatu dugu defendatzia sistemak oro. Instalazione aldetik, gaztehan instalatu da, bost urtetan edo, moiena bat ehun eta berrogei bat apepres. Geo pak aldetike, lan handi bat egin dugu, borroka handi bat izan da. Etxekitutugu gaize importante li bat, ICH-na, askuntzalat buz beha ziblatuik. Geo etxekitugu ekoregima, hoi gaiza important bat zen eta gue etxalte surtut sohodunentako zinez important zen eta borroka gogora izan da. Geo kabale laguntzetan normalki oro behar zien galdu etxekitugu ardiazkuntzako laguntzak behienak aminiba jaitxitia mena etxekitugu jaleiki. Geo bortuko luretan hoik reconnaissance des surfaces pastorales hoi zinez important zen, hoik xartentie etxalteko primetan. Geo meka montañane etxekitugu envelopa, SHP hoi ema euseba da hoi etxekik izan da autetxientako eta gestionere diztiventako eta hoi zinez importanta lan handiek egiten behitutia. Instalazioneko laguntzak izantia etxekik. PCAE batimen, plan batimen lan handi izan eginike eta hor hauten egiazki ukenen dugu pentsatzen dut gazte instalatzen zeren eta aurten balio dateke, egiazki heltukia plafueno guatzea. Geo suhakan aldetike, hor PDE, Plan Departemental de Cobuage, sinatuik izan da, bakotxa da Frantzian, eta hoi pratika zinez importanta da, gehiago eta habo boskulatuikia, eta etxekitzen dugu hoi, geho Secheraz. Idortea, 2022an, hori Lamontxa kamiak lan handi egindu, bilan forajeak egindu, eskia hartu du bilan horietan, eta 4.000 dosie izan da indemnizatuik egiten du 10 miliu, eta hoi behartarzuen handi bat zen kontesto gogor hortan. Euskal Herrian ehunetaik lautan hogeita laboantxa hartuik izantia, Maleuski ehunetaik hamasei bazter egontia, eta hor domaz atzamaiten dut, isate behitugu dispozitive lili baten atzamaitia bai CAPB-aiki eta bai CAPB-aiki eta bai departamentiaiki, eta beste sindikatek lagentuik izamakinen pentsatzen dut laboai horrek altzukela zerbait hunkitzen. Eta geho gaiz importante bai, predazione aldetik hartz eta 8 horre pozizione gogorak beti etxekitugu eta etxekitzen dugu guentako haiti eginida bortuko laboantxan eta bortukan etxekitzia, kobitazionia imposible behi da. Maritxu Lopepe zuri guai, LB sindikatak bi jarleku zituen pauen, baina baki zinuten bilkuretat ez urbiltzia, hori zendako, eta ziek ze bilan egiten duzie?
Ni gure pozizionien esplikatzeko historio pixkat egin behar da, ELB sortu denetik hauteskunde hauetan parte hartzen du. Pauen, 20 urtez hili gira, eta han hili diren hautetxeak beti gauza bera erran dute, hango giro biziki bortitza eta mespretxia han entzuten zuten, ici ne parle que ce qui existe, erraiteko. Eta beti ahangura izan da, Eskola Herriko laborantxaren berezitasunen defenditzia, han ez bitzen aipu, ez ardi esne, ez mendiko laborantza, ez kalitatezko sailetaz diose. 2001an inginen kanpaina bat ejanez Eskola Herriko Laborantza Ganbara bat behar zela iparaldean, eta bozkak ordean irazi gintian guretako laborarien errepostu bat zen hori. Eta hortik lehen bilkura izan zelaik pauen, hautetxeak joan ziren, galdinez mozione bat presentatia izan zain, hemengo laborantzain alde, eta han bozkatu zen, hitza emaiten zitzenez ELB-koer. Erteko han giroa zer zen, erabaki ginen han etzela gehiago balio denbora igaltzia, eta hemen haiko ginela tresnatzuin eraikitzen, hemengo beharrer zinez errepostu emaiteko, eta hola zen hain izako laborantza gamara sortu, eta artian ere harrapitzeko hainbat egitura azkartu, lurzaindia sortu zen, buru beltza sortu ginen ere, bere baitaik hiltzen den hauai, ohitu behar da diela bi mandata berriz joan ginela pauerat, biharnesekin inginelaik lista bakarra, kasik euneko berroia erdietxi ginen ordean, eta ez zaukuten ere leku batin bulegoan, komisione someitetan leku bat ukan ginen. Ordean, damutzen dira somaitaldiz ezpigira hatabian, ez gituzte nahi ere. Artean hemen sortu ditugun tresnekin haintzinatu dugu, zer nahi formakuntza, aholkularitza, tekniko, zerbitzu eskaintzen dituzte, Eskola Herriko Laborantza Ganbarak eta Japitzek, instalatzen direnen erdiak hasik hainizatik pasatzen da, plan batima aipatzen zinen dosier horiek hainizan iten aldira ere, ELB-ekin eta Laborantza Ganbarain artean erabandugu ere lan bat mendiko etxalden laguntzeko, patarra kondutan hartuz meka montain launtza horiekin, bigarren urteko patar gehienik duten etxaldek ukanen dute majorazioniat laguntzetan. Uste dut hori importanta den ere, eta hori erreusitu du horren kausitzia. Hainbat zerbitzu bada egun, eta laborariek hor atxemaiten dute behar dena. Gu azkartuz gioz hemen, departamentuko ganbarak ere eskaintza zabaldu du, untsa da, nahi dienak autia egiten aldu, nahi dien lekian, eta guretako importanta da azkar segitzia, hola bide hona inakusteko. Zuri bai, Jean-Pierre, beraz, koordinazioan rujalan gatik? Nik ez dut ezkentzai urten kumesaik aipatzen alezen, eta urtia da hasi nizela borrokan, eta lehena eginin dila urtia, Siberoko laboaiek izan ginen Maureko abatuaren esisten gatzea, heben izan ginen baiunen, izan ginen ere zebituik, eta kari guntin CAPB hilat, eta beste subprefektual eta Siberoko abatuaren problemak, eta bigeren borrokazea zen defendatzia zikroen tuberkuloza izan ginen pauen, eta baginen lautan hogei bat traturan, ikusi egunin DDPP-ko nausi, huanin bigerena, eta udu izaitan ezagari importantzen zen, eta laboiak sendinin, bazina urte zumait, sendinila laboantxan bazela problema ikustenin sos gutigo, muskin gutigo bazien, eta ikustenin bazela problema, barzela isat zerbaiten egitia laboantxan laguntzeko gehi, sustut Siberoko laboantxa, ez da elevaz laboantxa bat, eta ez da besteik egiten ahal Siberun. Hoi gunetin lehenek, eta urtia da hasik nizala minua jela egitzen problema horien. Eta gero segidan energisto egiten tasatu ginen, zen hua senditzen nini hauke gazoia izagarikaio pakatzen ginen, eta bergunila zerbait esatu egitia. Deja muskinen hobe ukeiteko, kargak albadie gutitzen hasten da hartaik. Eta gero berlitzat esatu presioan altxastie, jentek muskinako esik ukenditzen. Hoi duizaite important den.
iduritzen zauzu laborantza edo etxaldetako karguen apaltzeari buruz, departamentuko laborantza ganbarak egiten alduela zerbait hortan? Heltzen hantit, udizitaz eta heltzen hantin behar den gynila problemak, zen eta guk galte egin duk administrazioa, prefetai eta horiere galte egin duk, eta izan zen, finalin gazo jantak izan zen presioa apaltuik momentu baten buin, etzen heben behin galte eginik izan, ikusi ginen, gaizagoa heltzen zela, mundu bortxatzen badu behar aldirat, heltzen handa zerbait eta. Hara, bigarren galdera, ez dakit zerbait gehitu nahi duzuenez, bereziki Maritxu eta Jean-Pierre, zentazuek zirezte denboraren aldetik pixka bat gibeletik, baina zerbait gehitu. Doidoia egan nahi nien, alare bozkautan presentatzen girela, zenta dretsua emaiten dauku, gero komite teknik zafer, CDPNAF, instalazioko komite, CDOako komisionetan, eta edo tribunal paritar, leku handanetan, gero lanian hartzeko, eta hor defendiatzen alditugu laborariak, berdintasun batean, eta ara, hortako da ere, aintzina presentatzen girela bozkautan. Zerbait gehitu nahi duzu, Jean-Pierre? Horri buruz? Gioztik, aldotera eta uda hontan jeraik itugu beste problema hori, kendut nik lagun sumaite izan dia komisione sumaitetan jeraik itze guai hartzeto txua zen komisione horietan batetan prefektuan izan dia eta erantzaita dien etzela beste sindikatik egun hartan, venin nintzen han, menen lagun batek zeitan eran eta duzeit bortuko istoiaten izan important den predatorista hoi bai. Departamentu juntan ere badakigu laborarien kopurua apaltzen ari dela, etxalde gero eta gutiago da, eta aldi berean gelditzen direnak handitzen ari dira. Departamentu juntan instalatzeak nolazpait mantentzen dira. Aipatu duzu goiztian Sebastian Ehunta berrogoi instalazio urte bakoitz, izan dira hor 2 urte 22an eta 23an kasik 160 edo 180 kondatu baitira departamentu mailan. Aldiz joan den urtean gutxiago, 104 instalazio izan dira departamentu mailan. Badakigu hiruetarik 2 Ipar Euskal Herrian plantatzen direla, gehienak mendi eskualdean, eta hainitz horien artean etxe ekoizle, zenbaki eta egoera hauen parean, nola jardoki, ze proposamen egin zinezakete, eta orduan guk egiten dugun galdera huni, gehituko dugu Azparneko Laborantza Lizeoko ikaslek prestatu duten bat, Joan Gazano, nahi balimaduzu zure galdera egin, sutitzen albalimazira, eta orduan entzununtza unen galdera ere, pixkat gureari lotua da, baina pixkat gehiago da. Uste dut zure mikroa, piztua da zure mikroa? Are, iknizazu. Behar dugu ekarri mikroa? Ez da pizten? Emanen dauzugu mikroa. Baiten dako zu mikroa justu galdera pausatzeko denboran? Ara, egintzazu zure galdera. Ikusi zulujaren inguruko presioa gero eta azkarrago dela Euskal Herrian nola lagunduko dituzue gazteak laborantzan plantatzen, bereziki laborari seme edo alaba direnak, jakinez laborantzako lujak aharo bilakatu direla eta biziki kario saltzen direla. Beraz, bai, laborantzan plantatzen dira, mil esker, Joan, laborari seme edo alaba ez direnak, beraz, nola lagunduko dituzue. Gure galderari gehitzen dugu eta kasu untan, ordena untan hariko gira, Maritxu, Jean-Pierre eta Sebastian, Maritxu, zuri, gure galdera eta Joanek eginduen galderari erantzunez. Lehen galderari buz, instalazioarien aldetik, badakigu hainitz laborari erretreta joanen dela, erten da, guai diren 3 bat ondoko urtetan erretreta joain dela, eta horien erdiak kasik ez dira segidaik seurtatuik, donk xifreak biziki arranguragarriak dira.
nolaz hori eta zein behar den, nolaz gure ustez ez da ustegabeetaik gertatzen, 20 urte untako politiken ondorioa da. Politika horiek ekarri dute laborari kopuruaren desagertzea eta pobretzea, eta lan karga beti handia delarik etxaldetan. Neok ez ditu inai hiutanoi edo hiutanoi eta hamar oren hastean miseriaten idazteko. Beraz, lehenik, enbeia eman behar da gazter, ofizioak behar du enbeia eman, eta hortako behar ditu bizi baldintza normalak eta egiten den lanaren saria. Herri batean gazte bat aizio instalatuko da, beste gazte batzu bere adinekoak balin badira. Auzoa erakartzen du, eta hortako importanta da lurjaldean etxalde txipi eta ertainak ere atxikitzea, eta hori azken urteetan ez da bate FNSEaren politika izan, beti haunditzeari buruz, kahale gehioin izaiteari buruz, pusatzen ditu politika publikoak, eta ere beti inbertsioa haundien badakigu kapitala handiak direlaik eta etxaldetan transmisionia beti komplikatuago dela. Hor doidoia aipatu nahi nuke, hor azken DNG-a eta reforma izan delarik. Instalatzeko laguntza, guai regionetik pasatzen dena. Koordinazionekoak gintziren, nombrian bilkurateat galdinez sos gehiago behar zela instalazionien dako. Hortan regioniak onartu zian envelopa gehigarri bat ezartzia, eta envelopa gehigarri horren banatzeko bi proposamen intzuzten, edo emaitia 250.000 euro beno gehiago investitzen zuten dosieretan, edo denen artean partekatzea. Odean, koordinazioa domaia da, desagertu ziren, ondotik ez ziren sekula dien bilkuretat, odean, ez zuten pozizioneiko kangio, eta jiakuek nahi zuten, gehiago investizamendu iten zuten eman dosierren euneko 28 zen edo. Odean gainatekoak deus egabe gu biztan dena denen artean partekatzein alde ginen, eta azkenian hori pozizione hori zen pasatu. Bon, ara, erraiteko en fait usuola gertatzen dela, hitzetan modelo guziak nahi dituzte defendiatu, denak nahi dituzte defendiatu, bena bilkuretan gertatzen da usu bide berdina segituz haidirela modelo bakar baten alde. Eta huastean erten ginen ere behar direla lan sari duinak, guk uste dugu ere laborarien defendiatzeko, ez dela izaiten ahal agroindustriaren laguna sobera. Eta FNSEaren mailan, bodeia lehendakaria bakigu zereal egile trader bat dela, azkuntzaren ahangura, menturaz du nola saldu zereala gehiago, hasteko ez dira interesak berdinak izaiten ahal bi alderdietan, eta guk etxaldea hainiz nahi ditugu lurraldean, eta ordean gauzak politika berri batzuekin beste maneratez ikusi behar dira. Ez da egit gazten errepostia... Baduzu minuta bat, edo guti gixago. Edo gixago. Gazten launtzeko gure heinean eiten ditugu gauza desberdinak. Laborantza gamara ofizial bat izan gabe edo. Alde batetik etxaldiak usten dituztener erretretat abian direner badituzte solasgune batzu, ba laborantza gambaran, hain izakoan, ba afogan, ikusteko nola pasatu etxaldea psikologikoki, importanta da, teknikoki, ez baita aixe, etxalde bat, bizibiguziko obra emaitia ez ezagun bati, edo guti ezautzen den bati. Oden bada prestatzen lan bat, sensibilizatzen lan bat importanta dena. Gero lur zaindiarekin eman dezaun laguntzen ditugu lurren erosten edo etxalden erostel kapital haundia baita lurraren erostea. Lur zaindia diabetzen bada, gazteak hori gutio badu eta sos ezartzeko. Eta bada ere hirugarren dispositibo bat, izena diena trebatu, hor, en fait, juntatzen dira gure sareko elkarte desberdinak, eta egiazko baldintzetan ezartzen dituzte gazteak, 2 urtez entxatzeko beren ofizioaren ere maitea, izan ba atzezain edo hasle,
eta ondoan badute edo blekonoit laguntza teknikoaren maiteko, afogakonoit kudeantza eta kontabilitatea nola egiten den jakusteko, idokikonoit berdin komerzializazioa edo jakusteko, eta baldintza segurretan gazteak egiten alditu bere entsegiak hasi gabe biziki investizamendu iten eta bankoaikin sobera lotia izan gabe, bi urten burian ikusten du, nahi dien ono gehiago trebatu edo abiatu ofizioan edo berdin utzi, oartia bita ez zela hori, beden ez da lotia investizamendiak. Oden, Jean-Pierre, horretarazten dut bi galdera ditugula, nola egin edo ze proposamen ikusiz etxalden kopurua, xifrea apaltzen ari dela, laborari nombrea apaltzen ari dela, eta ikasleunek egin duen galdera, kestionea, nola lagundu ere laborari seme alaba ez direnak laborantxan plantatzen. Deja, du zait instalazioa labori semedelaik deja gaiz den, eta behar dixatu jenten horren laguntzea, zune instalatzen mitia zer nahi produkzionetan, eta behar dixatu laguntzea horren. Baina ez dut untsa ez dagutzen soziat hoi, ni hoi instalazioa aspaldin ganida, mena du zait berdele isatu laguntzea, mena ez dut proposizione partikularik egiteko berlitzat isat karika hoiten eta bizi emegatzia gazten laguntzaz. Ez delaik bel familiako estarzi duzetzialik izan gaiz den, behar da egin ahalegin, ez dut proposizione partikularik aldartaik. Eta koordinazio rural sindikataren egitekoa, posizionea, zein da instalazioari, transmisioari buruz? Isatzia horren laguntzia, instalazionako prima horiek eta uduzait instalatzeko eforte egiten dinan horren laguntzia litzatin, ez dut badakit ez dela izan. Eta Sebastien? Bai, ordien, erran iden bezala, mali uski laboain umbria apaltzen nahi da. Hoi, klar da, animazion territorialak egintutugu Euskal Herria otan eta konsta errekorra da. Mali uski etxalten erdiek segida gabetia. Ordien hor lan handi bada egiteko. Lehenik enetako gaiz importanta etxikitzia labuantxak tienak, gusta emaitia haurei, lantzia eskuletan eta tekniko aldetik, hori azamaiten dut eskola joetan usien aipatzen dugu hanitz bienetre animal, ekologi, mena nik instalatu nintzalaik bazien bai lanak tekniko aldetik, kontabilitati aldetik, eta gaiz hoik zinez importantzien etxalte baten juniazteko. Lehen gaizak gustan emaitia etxenko semiai ara hartzeko etxaltia. Geo prestatzia hobekie transmisionia. Hoi, lamat bada eginik lanboatxa kambian aldetik, parrenaz bada hor bi urtez gazte bat, etxalte bat eta juiten da, eta lantzen die algarriki ikusteko ahaltienez akordatzen bi uten buien geho instalatzeko. Mena transmisionia usian laboai batek segidaik espalin badu, usian eserba bezala bizitzen du hoi, eta dosie hoi zinez sensiblia da, eta hor egiazki lan handi bada egiteko, badakit Sibeun izan zela lan hoi eginik, eta hane bai gorriko gaintian, otan uste dugu gaztehanis instalatzen dela, mena etxaltien erdiek segidai gabetia hoi klar da. Geho hor kadra familioen instalatzeko, horre gaztek inbea badia instalatu behartia
azkarki laguntu, mena proje viable eta vivable batetan, oaiko egunian ikusten dugulaik ze konjunktura den, krisa gaintiotan ekonomika, sanitara, klimato aldetik ikusten dugu ota izinez tiatuikiela eta horien hor gazti bati egiazki laguntu eta ez muru bat eta igorri. Proje azkarrili bateki untxa laguntuik. Eta geho etxalte txipiak bai, Oelbentako lagrandizeman hitz itxusia da, hortan nien niz bate ados, batugu gaiten duzien bezala, lanbuantxa txipi paketa gue eskualdietan, mena autonomi furagera, autonomia behar delaik, lura miniba behar dae, eta maliuski etxalte zumait lasatuk izan entelaik, eben nik azamaiten dut important eta ez da hitz handi bat, erraitia etxalte baten partekatzia hiu aizoen artian azkartzeko autonomia eta gaiza bate, gaztiek behar badi instalatu, behar di bizitu behar lanetik, hoi badakik nula komplikatu den, errevenua hoida egiazki gainze importanta eta hortan behar dugu lan handi egin errebinu hoien egiazki gaztiek biziditien hortaik. Eta guntako zinez importera modela horren defenazia horrentako lekia beda, bai handientako, bai txipientako, eta hoi zinez importanta FDSoan politikantako. Justu gazteak egin duen galderari buruz, ala ere jaiten zu lagundu behar direla, nola lagundu, labur-laburzki, nola lagundu, konkretuki nola lagundu? Egitura berezi bat Projetetan untxalantu proje bat viable izan dadin, eta geho zertako ez, erandu da bezala parenazeli bateki, lehen bat izan handi nahi den agin eta usten dinan artian. Eta Maritxu, nahi duzu, bai, Jean-Pierre ere? Jean-Pierre? Bai, Mikroa Jean-Pierre. Zebezen karaiten zin, duzon txalte bat utzitzelaik hiu aizoen artien partekatzia, beste hiu aizok handixe ditin eta izago bizien ziela, nik ikusten dut jantetan ez diebetzi txalte handienak hobikenik bizie, ikusten dut txalte txipigo heli bat, bena zuinek egite metie gazna eta xuxenka saltzen metie, edo agia transformatzen dien heli bat, ikusten dut hobeki bizi eziz eta etxalte handigo heli bat zuen nune beti kabale hanitz, nune egite miti janai hanitz, eta duzait laboantxa modela hanitz aldela bizitzen, eta frankotan txipizu maituntza elkitzen dia errevenuan aldetik. Eta Maritxu, ikusi dut egiten zinuela keinu bat, erreten zuelarik eeblerentzat handitzea itxusia zela, nahi zinuen zerbait? Ez baita ez bada, handitzea tipiek azkartu behartuzte etxaldiak, hori ez da hortan guretako problemaik, handitzea da zeinetan hasten den, hortan dugu desberdintasuna. Segituko dugu aipatu duzue, krisi sanitarioa. Justuki ala azken denboretan, hainitza aipatzen dira eritasunak, azkuntzan dako, izan MHE, FCO edo mi urdina, egazti gripea, krisiaren kudeaketaz solastatzeko, izan laguntzak edo gero sanitarioa, gerokoa, biharkoa, Jean-Pierre zurekin hasteko. Azken krisa hoik seiur izan dira, partikulazki gue kartelian, eta izan dela lagun gua MHE horreki eta izan zen lagun gua, ben ikusi dut nik sumait dosiak ez dia igan zen eta bazen grupo bat beti nahi deketzin belan egin eta badie beroita hiula boiek ez bitie un hartu ikizan, hartan egon txidu gindarkan
prefektuak serbitxeki sehatzeko igane hastia, hoik seguitzen menine hor laboa izan mait. Hoi ez da mundu ontako bardin izan, zen kondizioneli bat betatzek eta beti nahi bat izan da buti gain bazin lan eta ez dut egin papeak behar bezala. Hoi enin untsa etzen maitean eletzen bestean behar lagunguak uken. Gio gue kartieri noi tuberkuloza hoi badugu eta problema handia da hoi, ordin aitzineteko l'administrazionen izutin nuen kabalik pozitif behitzen, behar zutin kabalik oro eho etxalte batetan, hoi etxalten haitia da, hor ikusten zumaiteki beste gizaz egiten al, edu izaik berlitzatila kabale eiak eho, behezi behar litzate, kabale eiak eho, eta bestik begiatu zen eta hola segitzen bada eta etxaltiko horrez kabalatzen batia, ez date bertan etxalteik kabaleki, eta hoi duzeik izgare importanten. Sebastian, krisiaren kudeaketari buruz, eta ez dakitala, behar urtero berriz heldu dira eritasun horiek, geroari buruz? Krisia hoik male euske urtoz berri bada, laboantxak hanbiak lan handia egin due, krisia hoietai landa indemnizazionen aldetik, urdian emasoian dispositiba ezaik izan da laboai horren laguntzeko dispositif simple zen eta soja salhe ungitzen zen, 21 miliu jintia departamentila eta kontestu gogor hortan haiten du bezala, hun egiten du trezoiak gori antielaik. FCO aldetike, hor problematika hoi ministerioa igainaz idugu, envelopa bat nazional mailan bada hiutan hogeita 5 milioko bat, FCO 3 eta FCO 8 antako, eta pentsatzen dut behar izanen dugula lantu beste herrieki, Espainiaiki, hor hauten eguti sobea ertzoazi, mena dagun urtien asuiak behar izan egia isaldu, behar dateki haliki lamategin dagun hilabete hoietan, eta behar izanen dugu istatia presion ezai amini bat dispositif de beveio baten ukeiteko, antibizia bat zeko amini bat etarzion hoikoro, gripa biara nea, hor lan handi bat izan da eginik indemnizazionentako, 35 milu izan da ekarrik zei produktorei, kriasera arazan takoe hor algarriki lantu dugu arazan salbatzeko, hoi zinez importantzen. Tigo tuberkuloza, donc hoi behar da, jakin gaizaba deja, aipatzen tugulaik etarzion hoikoro, estatia du erresponsabilitatea eta departamentien zunek organismak zunek jeraikitzen behitu sanitera GDS-a da. Eta ez lauantxak kambia, sumaitek uste behitie lauantxak kambia dela. Tuberkuloza aldetike, hoi eitarzin zara da, eta ikusi dugu zer iganden, duduk amini bat izan da, male euski pentsatzen dut oaiki gunean, eitarzin hoi behar bat dugu erradikatu, behar izan dugula, sindikatek hoek algarriki guatarzun amini bat hartu, elekzione hoieta ilana, baska elekzione benolehen beti algari borroka naikia, niko begiginik, higaskiago, pentsatzen du behar izan guatarzun amini bat hartu, eta lantu algarriki protokolo bat izan da ezaik, protokolo hortan pentsatzen duk behar dugula lantu, entzutemetu fedeak nahi titiela eta kabali ikore uhazi hoi dele reglementazioni eta altikela, bate, eta protokolo hoi behar izanen dugu algarreki lantu, zerren eta oaik egunean,
behi negativen haitia deusentako ez da habo posible. Eta batia anjo importantak, odian aipatuko deiki statu endemna, bai, mena nik uste dut anjo eguano handiago da, eitarzun horreki pentsatzen dut, gu departamentuko behi askuntza, galtzen ahaldela, eta hoi da egiazki anjo handia etenetako behar izanen dugu, handu da bezala, lantu algarriki eginik izan zen bezala agalaxiantako dila urte sumait. Maritxu, krisiari buruz, eta terabideetaz, bada manera akomeatzeko edo... Segurda sanitarioa arrangura handia bilakatia dela etxaldetan, epidemiak badira produkzio negozietan, kasik. Entzuten dut, Sebastian, debatea goratu behar dela, ez dut ustegu apalgiren debatean, tuberkulosari buz partikulazki aipatzen zen espaizeko etxalde bat behiguzien hiltzeko manua ikintzela eta etxela onartu horren itia. Gu anginen lehen lehoan, mobilizazio azkarrak izan dira administrazioarekin ere negoziaketak eta ardietsi dugu protokolo berezi bat eta ez da hiltze sistematikoa egin han. Eta protokolo hori lehen kausitu den zei da, Frantzian ez da niune olakoik, maleruskia orten profilaxian beste kasu batzu ari dira ateratzen eta espiantza dugu hiltze manu hori balin badute, protokoloa baliatzen ahalko dutela, ahal bezain bat behin salbatzeko. Gu gai hortan asfaldi hor gira, ebdezuak nahi badu juntatu, ez da bate problemarik, segor da elgarrekin azkarro girela. Zera, tuberkulosaikin badira beste eritasun batzuekin bezala ikerketa mailan behar handiak, ez da normal egun ez izaitia test fidable bat, behi bat eta eridenez jakiteko ono bizik delaik. Statistikak eskutan ginitielaik, naski ez dituzten gehiago emaiten, me hiltzen diren behien euneko latanoita amak edo amabi negatibo ateratzen ziren analizak behinin eta, egiten ziren behiak hileta. Hori adosniz hazkuntzaren desagertzeko tresna bat dela, deia ikarangira urte guziz profilaxia heldu delaik eta batzuk pentsatzen dute behien ateatzia ere irrisku horiek heldu baitira, tuberkuloza edo MHE edo olakoak. Ahaten griparekin ere ikusi ginen, beren politikak dira kasu bat badelaik zona jabatin ingurian eta garbitu den guzia, milioika ahate hil zituzten hola. Guk politika horiek zangoz gora ezagri behar direla erten dugu. Untsa da sosa okaitia kenkatxarrian baita etxaldia memento hortan, mekaaliak hil eta sosa eman hori ez da politika bat. Eta mementoan besteak ez ditugu entzuten erraiten politika horiek zinez kanbiatu behar direla. Hor ez dira usu kriterio sanitarioekin iten dira arrazoin komerzialekin, behar baita eksportatu, estatu batzu behar baitira, eta bar. Ara, eta hor dian, egun seuja, kanpoko askuntzaren desagertazteko ere tresnak dira, batzutan aterabidea baita kaaliak barren atxikitzia ez ditzaten eritasunak atseman, horrek ez du zentzuik, kaaliak inadira pentsa eta bortietan izaiteko, eta landiros dira politika horiek, hor bai, denak berginuke elgarrekin izan erteko, ez direla gehiago olako politikak behar eta ahunt zentzuzko gauzak behar direla bidian eman. Jean-Pierre Berba, zeit gehitzeko? Entzun dudanek ikunten izikustez fedea pozizioniek kanbiatu din, zena eta hoi hartino kabaren horren haiteko ideian zen, bazelaik txalte batetan bihi bat edo biga positibo, eta hoi etzamaiten dut izeriko pena egiten zin kabaren horren haiti, zen eta behin eo ondun analizetan maritxuk eraiten zin bezala,
ehun behi ehoetan ez dia badia lautan hoita hamar bat ez goiti sano, eta hoi ertzukia da hoien ehaitia, ordin niako hor niz eraiteko berlitzatila berluke estatik etzaman sistema bat jakiteko zuin behi ehidean, eta egin Rusia samini batu ez dakit, hoi estatian lana da, eta berlitzate jakin zuin ehidean, eta huok eho ditin, mena sanuk begia ditin aitzina hitzeko, zen eta aitzina segitzen bada kabalen ehaitia, ez date abo behik guakartieletan, eta guakartielak behik gabe nura bitzien dia. Eta kanpoko hazkuntzari buruz, krisi sanitarioak ukaiten aldituen ondorioetaz? Ez dute. Kanpoko hazkuntzari buruz, Marizuk erten baitzin, sartzen zirela kabalak, eritasunagatik. Ez badia, esan zen, hoi estatik reiten du behar leitzatela estatu egin demno hoi bena. Kabaliko hurro ehon duen, ez date habo esportazionik, ordin ez da denik berdin ez hoi kambiazi edo bena etzaman dezan sistema bat kabale egin suprimatzeko, eta heltua sanuek ez dakit edo behar leitzate heltua vakzein bat egin edo nik ez dut aski ezagutzen, bera zertako alizata hori ikusten hala, kabale sanua vakzeima balitz sanu begatzeko, eta gola estatu hendem litzate. Usten dugu gaia, momentuz, ara gure krono jarzaileari begiratzen dugu, eta Jean-Pierre baduzu beti beranta pixka bat, bizpairu minuta eta Adi Sebastianek pixkat aintzin namendua hartua du. Entzatuko gira horrekatzen, beraz Jean-Pierre nahi bali baduzu beste momentu batean mikroa hartu erantzun bat egiteko har dezakezu. Ordean beste gaiari lotzen gira, departamentu unen berizitasunen artean ekoizpenen edo produktuen kalitateari buruz eginden lana, nahi dugu aipatu, eta hauen artean bereziki sohmarken kudeaketa. Ordean laborari gehien hunkitzen duena badakigu oso irati sohmarka dela, denak aipatzen algen ituzke, baina aipatuko dugu gehien bat ardi saila. Joan den lagazkenean FDS-ak denentzat zerrendaren izenean, sohmarkaren kargu txostena aldatzeko galdera pausatu du INAO, beraz nazional mailan sohmarken kudeantzaz arduratzen den bulegoaren gainean. Ez gira, biztan dena detaile guzietan sartuko, baina aipat dezakegu ardien bazkatzeko araudien arintzea galdekiten duzuela, Sebastian, zuri lehenik galdera hau, eta ondotik mintzatuko dira Maritxu eta Jean-Pierre, zuk pixka bat labur egiten albali maduzu, naiz erran behar dituzunak erran. Importante ardi azkuntza gue departamentien zinez azkarra da, eta behar da egin ahalden horren etxekitzeko. Geho AUP aldetik, AUP zinez importanta, eta horre permititzen du kalitati nukitia lujaldean, eta ezagutzia gue raz lokalak, hoi zinez importanta, eta UPak defendatzen du gue lugaldea eta gue laboaiak. Nula? Kargu txostenari buruz. Eta aipatzen dugu eznia, jakurtenin bezala, gue departamentian eznia Europako prezioik azkarrenetan da, eta hoi hen horta heltzamakia gue laboaien medioz da, eta gue FDSOako tratuka zale hoietan usian hoi beti tratukatzen odian bai prezioa handi da, mena gue mi dioz da, haleki hoi amini bat. Geho nien uz sartuko mesura hoietan, izantia elekzioneli bat dila hamabost hilabete. Gue ekipak projet bat bazien, ikusten dudana zazpi urtez ELB-ek etxekidu hauzea eta ustezin behana zela. Azken boska horietan egiazki laboaiak eta
elestatutia eta konpreniazidie ez zila bate kontent politika hortzaz. Guk nahi duguna pausatuik izan da dosie bat ina hoian gu ekipak evoluazteko mezua hoik. Ez ditugu oro nahi lasat, nahi ditugu gaizali bat evoluazi, hoi pausatuik izan da eta bediazio hilabeten buian, arren beste boskali bat uketzu. Eta hor ikusiko dugu, lan hauntzi izan denez eginik, eta aitzina aikokerez. Mena beste gaizaban izidinez important azamaiten dut, ez dateke ez ardiazkuntzaik eta ez hauzeik, sekula predazionia jiten bada gue eskualdilat, eta hortan entzutan dute jentean itxeraiten, bai defendatzen diagu, bai kontregutuk, ebek gaiten du beti kontre dela, gu pozizione gogora batugu, Konfederazion Peizanak kohabitazionian altera eta helbeza Konfederazionia ber ideologia die, eta 2018an Paier prefetan raporian, eskibatu zen jaleiki Konfederazion Peizana, aizela MAEC zona uz baten defendaz horian. Enik estuanean niz pausatzen eta hori behar izanen dugu algarreiki hartz eta oso horiek kontre algarreiki behar batutugu gue eskualdiak eta gue bortiek xabi etxeki bestelan enetako finituko gaizahan itx. Bi galdera erantzun duzu, edo galdera batetik partitu beste batei erantzuteko, baina berriz egiten dugu sohmarkari buruz eginden hor lana eta ELBek atxiki nahi izan duela sohmarka, nola jardokitzen duzu hori eta zer da sindikatak defendatzen duen posizioa. Maritxu. Kandugu kasunia behimeno gehiotan, gure ikus moldean emaiteko, hor da, guk kai de charge horren lasatziak, arrangura bat ahondia emaiten daukula esne presioari buruz. Azken urteetan usatu gira esne presioaren emendatze azkarren ukaitiari, aurten deia kanbio da, bizantima bezik ez da emendatze gisa, eta ez da pentsatu behar produkzioneko baldintzak lasatzen bali matugu, arrazoinak okain ditugula, preseski negoziatzeko presio azkarraren atxikitzia. Europako presio azkarrenetaik dugula ejan duzu, eta gure arruntadoz gira horrekin, hala da, be uste dut, azken hamarkada otan, sormarkaren ingurian inden lan seriosaren gatik dela, edo seriosari esker dela, negoziaketetan hori eskutan dute, ere negoziatzeko tratu latzalek, erten duzu bezala, usu zienak direnak, hori hala da, baitira olako baldintzak, ardiesten alda, presio bat azkarra. Denentzatek nahi diten neurri horietaik bada eman dezaun behar dela mendiko etxalde utzi kanpoan bazka gehioin erosteko manera. Mendiko laborari bati galditen bazako luzerna gehioren erosteko manera ukan ala geroari buruz presio on bat atxiki, pentsatzen dut presioarekin ere lotura gehio ukanen diela. Hor baldintza handana bat nahi da lasatu, istante gure esniak ez du difentzia handik ukanen esne standar batekin. Eta kiu aberonen eman dezan gu bezalako gazna berdina purbrebi hori iten nahi direla azkarki azken urteetan, eta hek presioa arrunt apalago dute. Guk nahi dugu segitu egun den kai de charge horrekin berbali madera gauzatzu aldatu, behar dira ez denak unki, eta egun ahunt jende guti plafoinetan da. Eta ordean, bada beste gauza bat ere laborari konprentzen ez dutena, zendako ez den difentzia gehio presioan, sormarkan den esnia eta sormarkan ez den esniain artian. Hori guk dugu bakarrik galditen, negoziatzale horiek preseski
Hori ez dakit galditen dutenez, ez dute sekular diesten hasteko, denek esnetegia guziek berreinean emendatzen dituzte prezio guziak batzuk iten duztelaik aize indar gehiago, sormarkan direnak, bestiak beno. Bataila hortan, elgarrekin behar genuke sartu gehiago, diferentzia hori azkartzeko. Predazionia aipatzen duzu, beti gauza bera erten duzie, akizi errealki, predazionia hortan, kohabitazionia ez dela posible erraiten dugula beti, sentsu hortan borrokatzen gira, izan otso ala hartza, hortan argida denendako. Eta Jean-Pierre, zuen ikus moldea hori buruz, sormarka eta bereziki kargu txostenaren arintzean, bazkatzearen neurri horien arintzea eta orokorki sormarkari buruz. Uduzait hor, azken bi urte horietan ebitx urtik zien eta uduzait bazken egitia etxaltetan izigari gaitz zen eta belarri dorreaztia do izigari gaitzen eta jentek egaidi horribane hoi eta hoi entzuten ina hoi AOP estudian etzela behar horribaren sobeik ez dut ikusten bortiko etxaltetan nulaz azken bi urte horietan Janaik idurrazia alizan dutien, gine hoi gehizabatzen komplikat, azken bi urte hoitan ebitxu behitzen, baina hene uduzait etxaltetan egin bazka hua den otako hobena ez nien egitia, eta gio beste gehizabat, AOP istoian, uduzait berlitzatin AOP-ko ez nia kaiugo saldu bestia beno, hoi eniz ni tratukaietan, baina ez ne normala presio batetan, eta AOP duna berlitzate kaiugo horrin eraiten zin, etzela difentzia aski handi, baina AOP-ek balin badu zerbait haboki, berlitzate kaiugo salda halizan hua. Hoi, enetako duzet important den. Baina segitu duzu, edo duzue, Koordinazio Rural Sindikataren baitan, denentzat listak egin zituen proposamenak eta horri buruz ados zirezte. Entzuten dut presioa desberdintzea batetik bestela hortan ados zireztela bereziki elbesnikatak ekarri duenarekin, baina kargu txostenean agertzen den puntu horiekin. Kai de charge hortan agertzen diren galdera horiekin, eskaera horiekin, kestione horiekin? Kai de chargean ez dut untsez egitzen ezpeniz ofizio, entzuten nien furage fermenteik etzela behar hein beno abo, azken urte horietan duzeit... Zuek alde zirezte, bazkatzeko... Bai, goek artilen esan hei doreztia izgarri gaitzen, sustot azken urte honetan. Gero nik ikusitut batut bi laboiek bati eginik zexarja engranj zerbat, hua soluzione bada, behar da sosan itxaren egiteko, ez da simple. Segituko dugu beraz. Eta azken galderara teltzen bagira, Antion, ala ere, kasuman behar dugu pixka bat, ordean, Jean-Pierre, nahi bali baduzu beranta pixka bat, Maritxuk ere, baina ordean, Sebastian, labur izan beharko da, ordean azken galdera. Hori da bai, azken galdera bukatzeko, Ipar Euskal Herrian izanez, zein dira zientzat, tokiko politiken erronka nagusiak, nola ikusten duzie, adibidez, Euskal Elkargoak plantan ezagin nahi duen laborantza eta elikatze gobernantzaren aldeko erakundea. Zurekin hasten gira, Maritxu? Guk beti danik, elbendako, importanta da, erabakiguneak albezain urbilizaitia. Hor da, manera oberena, guk nahi duguna inardiesteko, eta elkargoak hartu zielaik laborantzaren kompetentzia, biztan dena guri untxazitzaukun, guai ez da aski, behar ze erran ze behar duen, eta kompreniazi, zer diren beharrak, eta nola launtzen algituzten. Zenta juridikoki ere, ez dituzte iten regioniak edo estadoak iten dituzten gauza
berdinak, ordean behar dira gauzak pentsatu, eta badu gu zomaitu urtea eginera laguntza bati pentsatzen, etxalde tipien aldekoa, eta ardietxi dugu dira zomaita aste, bozkaz, pasatu da, erri elkargoan, laguntza hori 7.500 euro hartio joaiten alda 3 urtetaik etxalde tipien dako, eta 3.000 euroko laguntza izaiten alda, ere gainera instalatzen delaik. Entzun dugu, neurri horren kritikatzen, damutzen gira, zenta entzun dugu ere, ez dakit hori ala den, prentsak ala atera du, gure sindikateko kidendako pentsatu laguntza bat zela. Sebastian, astapenean zuauk erran duzu, etxalde tipi batekoa zirela, eta seurro badira handanat FDSoan ere, beraz heke baliatuko dira laguntza hortaz, eta definizioaren arabera, Ipar Eskolegian diren 3 etxaldetaik bat, sartzen da laguntza horren eskuratzeko kriteriotan. 1.500 bat etxalde, uste dut alare gauza polita den, eta kritika gabere joaiten altzen. Lujaldearen erten duzu erikatze laborantza gobernantza hori, hori izanen da leku bat, nun izain diren laborarien ordezkariak, gizarteko jendeak, seurro eta autetxiak, guretako ideia una da, guk pusatu dugu, funtsian olako leku baten ukaitia, hemen berian, aizu baita, jender kompreniazia, zer diren gure beharrak, gure pratikak, esplikatu zendako mendian behar dugun suia eman, olako gauzak, gizarteko jendea hor balin bada, mesiak aizeago pasatzen dira. Eta horren aski, FDSoak errandian ez diela parte hartu nahi leku hortan, laborantza ganbara baita deia, ez da bate gauza bera. Ertenien bezala solas leku bat da, denek berlekia dugu, egia, FDSoa ez dela nausi izain, ez dakit hori denez ahangura, beden hor esplikatzen aldugu zer diren beharrak, eta elkargoaren busetarekin, menturaz gauzatzu ardietxi, eman dezaun, ez ditugu denak hemen despeitzen ahal, gure asurki edo gaznak edo, bena sentsibilizatzen alda ere, eskoleriko jendia, gure produkzionen jaten, baliatzen, kalkulu bat enginen behin, hemen diren familiak, ez jendeak, familiak ari balire, hemen dezaun bakotxak asuri bat jaten urtean, 1.000 asuri pasatzen du, ez da guti, olako bideak neiduriko pentsatzen aldira, ametsak bezala iduri dute, bena guk berroi urteuntan erakutsi dugu gauzatzu imposible iduritzen zutenak obratu ditugula, eta olako lekiak preseski importantak izaiten aldira, lekian berian salbide seur batzuin ardiesteko, eta ez beti mundu mailako merkatu joio horien presioetaz dependente izan. Jean-Pierre, zer diozu, tokiko politika horietaz? Katieloko laboian aguntzeko gehi, behar litzat, CAPB edo zeuiek, abatuar horien lagunt untxa lanin haiditin, eta udizet izagari important den, kartieleko produkzionian baliatzia, ikusten den maura bezala, abatuarak egiten asuiek, eta berde moan gio asuria kooperatibak saltzen merkatu horietan, eta hori kendu guk egin gunina manifestazioen bat angleten, bi saltzaleen eitzinin, eta batak deit gut gelte egiteko, ea zegutzen guninez asurki zubide saltzale bat, eta asuriako presidentai mandogu numero, hasidia tratukan mehen artin, en lanada, bena artetaik aminibat kusten delaik kartieleko gaizak aldiela saltzen kantin, zen eta ikusi gunin haitzinete asurki Nouvelle-Zelandaik izinik magazi batet, eta hak amniat ertzuazten guntin, hori nudu izait artetaik berlitzatin komersio hiere eran berlikela aminibat interesatu kartieleko gaizetzez, eta heltzen badia kartieleko gaizen saltzea, eta presioa altxatuen da emek eta jentiko beki bizien dia. Hoi duzeit gaiza bat important den, jakin hastia kartieline badela gaiza unik untsa presentatuik eta aldean saltzen.
Eta zer da koordinazio ruralaren posizioa, elkargoak aipatu duen erakunde berri hori buruz? Karguak guai hasi ginen energiekin, baina bada beste karguai fiskalite hortan zela, fonzielon bati eta hori bezala, horik deja guititzen badi, du izait laguntzen dien laboiek, fresen gutitzia deja ejatzen duk. Elkargo... Eta go azken gaiza, kartileko politikoiek berluki laboiek batielaik saltzeko selbutxu helibat, hoik berluki lagunt untxa lanin nahi ditin, investizamentu zerbait badelaik, atelier de dekup eta batuart hoikor duizeitea important den. Nahi du, konkretuki koordinazio ruralek prest dela parte hartzeko Euskal Elkargoak CAPB-ek sortuko luken erakunde hortan? Nik abatuareko estudian izan nintzalek gioztik ikusi duk Maureko abatuarin izan da lan eginik eta CAPB-ak sartu zen, entzun dut 5.000 euroan lagungoa zaizin eta gioztik ez dut entzuten problemaik, ber problemak badien eta hori duzait important den, kartieleko serbitzu bat eta horiek berlitzati lagunta harbezen beste. Zuri bai Sebastian, Laburski, ziek ez duzi parte hartuko? Horian guk, Elbek erraiten dimezala, nahiluk tresna hoi, publikoki, CAPB haiko epatzen etablissement asociatif, izan zen kreatuik EHLG, eta hain helbuia zene, jenten horren ezartia mahain unguian, oia ipatzen ikusi behar dela beste struktura bat egin, hoinetako dublon bada, etablissement publik hoi bada, la mocha cambiada, antena bada dona paleun, eta guke kumitatzen dutugu jente hoiko, baina sumaitek haiti egiten die ez jitia, respetatzen dut, baina hoik ez beti egiten beste struktura bat egin behar da, eta guk hat behar genuk ezun plaze egiteko. Nik hoi domajat zamaiten duk, bakotxe behan kompetantzak etxek dezagun, eta sekula etablizamentu hoi egini bada, posizionia klar da, fede jia eskia jinen, ukendu geranik eta arra reafirmatzen dut egun hori nahitzenian, eta sekula lanboantxagamia gu eskitan egoiten bada, ebe lanboantxagamiako representantae ez da jinen etablizeman horta. Bon, uste dut argi dela, bai. Mil esker handi bat, hiru eri, zuen lekuak, mikroak pasatuko dituzue ondoko eri, gazteago eri, Mil esker Sebastian Uturiag FDSOA sindikataren izenean, Maritxu Lopepe ELB sindikataren izenean, eta Jean-Pierre Zuit, Koordinazio Rural sindikataren izenean, hartu zuen ur botoilak, argi hauekin konprenitzen dugu izerdia ere ateratzen dela pixka bat, eta hemen plantatuko dira gazteagoak eta bigarren parteari lotuko gira. Horretarazten dugu Azparneko Armand David Laborantza Liseuan girela, ikasleek egun guzian landu dutela engaiamendua gaia eta funtsean galdera honekin hasiko girela ere. Lehen parte untan, bai entzun ditugu, desadostasun batzuk ikusiko ondoko gaiekin, nola argitzen den, Antion? Lekuz aldatzen, posizionean jarri dira, lehenik hemen dugu FDSOA jiaren izenean Iban Pebet, laboraria duzuna itzen, departamentuko laborantza gamarako hautetxi eta ortengo zerrendako kide, hain ondoan erdian LB sindikataren zean Julen Perez, Luitzune Uiarrigin laborari, eta ortengo zerrenda buru, eta koordinazio rural sindikatan dako David Suzan, Donostiriko laboraria.
motora berriz pizteko, berriz Are, motora berriz pizten dugu edo motora berotzeko, zueri ere eginen dugu lehen galdera hau, ikusiz ere baditugula hemen gazte batzuk, zer da zuentzat engaiatzea, zer ezartzen duzue hitz horren gibelean engaiamenduari buruz, izan personalki edo profesionalki, ikusi dugu lehen partean gehiago aipatu dutela laborantza eta laboratza sindikatean izaitea, gehien bat, ez bakarrik. Beraz, zuentzat eta aldiuntan ere ordenan emanen dugu. Beraz, hasiko zira Julen eta ondotik David eta hirugarren Iban. Eta aldi oro galdi egiten dauzuegu ere zueri, errespetatzea denbora, aldiz nahi balima dituzue gauza batzu gehitu edo keinu bat egitea. Eta eskertzen dugu gure krono hartzailea. Berriz ezabatzen dugu eta saiatuko gira oreka gehiago mantentzen. Eta agian jia edo FDSOa gutisago mintzatzen, me ikusiko dugu. Erran behar direnak, erran behar baitira. Ez, baita ere lau bost minutaren diferentzia eta guri erranen daukute, ez dugula untsa egiten gure lana, biztan dena. Beraz, nahi ginuke untsa egin eta untsa egiteko. Hasten dugu bigarren parte hau, zuri emanez hitza Julen lehenik. Engaiamendua, engaiatzea. Mil esker eta gabon deneri lehenik. Engainamendua nik EULB sindikatan aspaldidanik eman egiten dut. Ni ahate azleaniz, ahate azkuntzak krisia frango ezagutu ditu. Eta guaztion entzun dut hitz bat injustizia eta ahate sailurek injustizia frango jasan ditu legearen partetik. Eta ordean berri izan dugu laborariak dozier hori gure ganatu, konprene azteko jendeari laborariak lehenik etzela normala hori jasaitia, eta gero ondotik administrazionari eta ministeritzari beraz. Engainamendua azkarra da, ene partetik, nik laborantzari lotianiz maite dut laborantza, maitasun ahreman bat dugu laborantzaik ilan, eta gizartarik ere laborariak maite ditut, eta nik xantzaukan dut EULB sindikatak behar orduan lagundu nila problema batzuan aintzinan nintzalaik, eta behar orduan hortziren, eta esperantza piztu zautaten. Defenditzen altzutela enei proiektua eta ene inguruko laborariak ere. Eta engainamendu horretan nik ere pentsatzen dut gure artean lotuz, gure artean sare bat eginez eta laborarien artean dozierak gure ganatuz, posible dela arranguretan den laborari multso bati, esperantza ere emaitia, biharko egunak difentak izan daitezkeela, gu haurek eskutan hartzen baldin badugu, beste gisa batez marrazki hori egitea. Eta horrek suposatzen du biztan dena behaz, bilkurak segitzia, dozierak gure ganatzia, gaitasuna aukaitia dozieren konprinetzeko, eta gero harriman apiztia bai prefetarik ilan, bai ministeritzarik ilan, eakusteko opozizionean balimagira ere usu, badugula erantzun baten ekartzeko manera, eta erantzun hori usu UELBek ekartzen du, eta zentzuzko erantzun bada, zenta gehienetan ondotik laborarien dako, denen horrenako egiten dugulan hori, eta laborariak beti goititiatzen du EULB sindikatak. Beraz, enen gainamendua maite dut, hola segituko dut, eta partekatzea laborarien artean importanta da, denbora hartzea laborarien artean importanta da, eta sustut militantzia lan hortan ez bat dugu gu haurek urratz bat aintzinerat egiten, neurek ez du gure partetik edo gure ordez eginen. Ara, beraz, hau ginuen Julen Perez, hoitarazi behar dugu, Euskal edabideetan girela, Euskal irratiek ere eta entzuleek entzuten dutela, beraz, agian guk ikusten zaituztegu, baina zuen botzak ongi ezagutuak izaiteko, errepikatuko dugu nor zirezten. David Suzan koordinazio ruralen izenean hor zira, eta zuretzat zer egan nahi du engaiatzea, engaiamendua hitzari buruz zer egan nahi zinuke? Gabon deneri, lehenik. Gabon deneri lehenik eta nik barkabendu galdeinen dut, espeniz eskoraz biziki trebe, ardidezten aizioa ibiniz. Ni sindiketuan sartu naiz, uste bainoen betitik, uste ukap mitut sindikatua behartzuela bizi, beraz zer sindikatua inoen ezautzen, sartu naiz beste sindikatu batetan, geroztik ezautu baina horrek, lehen sindikatua hartuen nuen hua, ez zuen ene defentsa hartzen. Baina
hartako, gehoztik, zer sindikatua ezautuko dut. Zer koordinazio rural eranen dugu, Bai. zagutzen ez duten entzat hitz hori. Koordinazio rural. Hartan hek zuten laborari guziak iten zuzten defendiatzen. Hala. Gero zehan nahi nuke gazte anitzek gure segida dezaten. Sindikatua behar bita laborariek dute, bakarrik laborariek dute bere defentsa hartzen da. Ez dute bestek, enetako laborariek dute bere geroa eginen. Defendiatuko. Defendiatuko, bai. Iban Pebet, beraz FDSOA-JIA sindikataren izenean, engaiamenduari buruz. Bai, gauan deneri. Lehendik horren erantzuteko, eran dauzet ene bizitipiaina. Ni hasta penetipitik azkuntza maite ukandut. Eskualdun bezala nahi ukandut segidan eskolaren bizi eta posible balin bazen duzuna itzen. Xantza ukandut aita behiazle bi esne aiten ziela. Eta ordean biztan da errotik nahi niela bere segida hartu. Eta ordean horretako kuriota tes ukandu nahi lehenik beste zerbait ikusi, beste nunbait. Eta ordean ez da jakin ditut amiketan, behatzi laitez. Han ikusi dutaniz gauza, berriz dinizunat, JIA munduan sartu niz, eta JIA esker ikusi dut berrize benean errialdeua. Ikusten duzie bi gauza bizki difentak diela, banan bietan ikusten dut eskolerian eta duzuna itzen eta Frantzian aukera animalia dugula laborari izaitia eta beharrik. Eta ikusten dugulaik hemen badiela sekuritate soziala, MSA, badielaik bankuak, badielaik kooperatibak, badielaik asurantzak, badielaik sareak zuzenki saltzeko, zinez, xantza ahondia dugula, bada zer egiteko horien genian, baina ikusiz beste nunbait mundian ez delak olakoik eta ze modu danten laborantza beharrik Frantzian gia. Eta engaiatzea? Eta engaiatzea, instalatu niz, eta gauzak ez bait dira zerutik edo diruak ez bait dira zerutik heldu instalatuta, segidan lotu niz, sustut gai hortan, eta biharko gazter ukan ezatela dirua beren laguntzeko beren lehen urtetan. Ongi. Hala, zu instalatu zirela, segituko dugu, aipatu dugu lehen partian janik instalazioa. Ea zerbait nahiko zinuketen gehitu, behar aipatu zere, gerozta gehiago aipatzen den garapen numerikoa, horrek zerbait ekar lezaken edo ez instalazioa gazteer, zurekin hasita, David? Bai, biztan da zerbait ekarriko duela. Oaiko mundua behar dugu bizi, denek behar dugu aitzina segitu. Ez dakit horrek gero zer... Laguntzen aldu, egan nahi du? Biztan da laguntzen alduela. Baina laboraria laguntzen izanen den gauza hamniena, izanen da Moskina. Lehenik, eta Moskina nukeiteko behar dugu elgar borrokatu, elgarrekin borrokatu Moskina nukeiteko. Numerikoa biztan da lagun izanen dela. Eta beraz bai laguntzeko instalazioan, gaztean laguntzeko, Moskina behar da, bermatu behar da? Bai, ez da besterik. Moskina balima da, gazteak instalatuko dira. Gazteak ukanen dute anprenten eta behar diren, deren rambuzatzeko diruak. Hartako behar. Moskinak du denak inen. Ez eta laguntza anitzek. Biztan da behar dela gazteak lagundu favoritusma zeitekin, baina lehenik Moskina behar da eman gure laborantzer, gure gauzer, saltzen ditugun gauzer. Gai untan aipatzen baita laborantzan instalatzea, etxalden kopurua, transmisioa, zu hor dozti dintzira laborari, senar emazteak laborari zirezte, Senar emazteak laborari eta gazte bat plantatua. Gazte bat plantatua, bigarren hainen da. Baina hori denak, ez da eze, Moskinarekin dira gazteak plantatzen. Ez da besterik iten ahal.
Eta konkretuki, mozkina egiteko zuen etxaldean? Ez da hamar soluzioneik, ez dugu etxalde animalea, behar ditugu mozkinen egiteko, behar ditugu gauzak ongi egin, gauza onak egin, etxeko gauzekin, inahala etxeko gauzekin, male euski ez ditugu denak etxekoak, aniz gauza egozten dugu. Ez dugu, baina lana plantan itema da, eta gauzak untsua saltzen bat ditugu, iten aldugu, mozkina da. Zer koordinazio ruralen deibidea, nola egemer da... Helburua edo objekt... Da mozkinak. Mozkinak denak, simple da, mozkinak du denak iten. Eta ez da egitzu instalatu zinelaik eta gaur egun aldatu da justuki? Aldatu gauza guti, arron guti aldatu da. Eta hortako naiz ere, zer sindikatuan txartu. Ez baitira bat ere gauzak ez eta ez dakit nik ez du... Ez dira gauzak amiratu, beti berdin da, hogeita 10 urte ez delatu nuzala. Beti gauza berat ditut ikusten. Eta hori nahi nuke bihar kanbia dezaten. Iban, zuri itzauai instalazioak buruz, garapen numerikoari buruz ere behit, berba? Ordean, bereziteko, berdaiakin guk modelo guziak sustengatzen ditugula. Eta gazten dirua laguntza 2002an kanbiatuta. Horren espikatzeko fite-fitea, hartuko dut exemplu bat. Azle bat, orkaz familial, mendian instalatu nahia, 200 ardiesne hauzian eta 5 aragitako behiak. Regionak, baitu hori kudeatzen, nahizien sistema hori 20.000 euro kendu. Gio, zon de plen dela kolier gazter emaiteko. Dejia zon de plen gazter igotzia ados, banan ez mendi eskoletik kenduz. Ordean hor borroka handi bat izan da FDSA 64, JA 64 eta laborantxako presidenta Bernard Lairk horren esker budjeta igotu da. Eta ogoietik 7.000 eurolat joan da galtzeak. Hortik eta Konfederazion Peizanekoak erraiten zuten modelo baten dako zutela nahi DNG eman baizik. Bigarren exemplu bat, baratze zain, orkat familial bio mendian. Horrek instalatzeko investimenduak iten ditu 50.000 eurokoak. Ene azleak bietan gehiago. Eta biak baute dejia berdina apepres, 55.000 eurokoa. Lehen baratze zain horrek, dejia hartan baditu 3.000 sartzen direnak aglomerazionetik. Zendako, zenta sartzen da, ELBen definizioan, petit ferm delako horietan. Badenan, ene azleak, sobera baitu be chiffre d'affaires delako hori, ez da sartzen eta aglomeraziotik 0 euro unkitzen du, baina departamentutik, gure lana esker, 10.000 euro unkitzen du. Sobera, azle hori, sobera handia denez, gure sistimendako, guk hasteko, gure lanain esker eta departamentuen esker, biek ukaiten dute dirua dejiatik. Eta instalazioan eta transmisioan modelo guziak behar ditugu eskualegian eta hortako klarki galditen dugu aglomerazioni 3.000 euro horiek emaiteko denetzat. Baina Konfederazion Peizanek 40 urte baino gehiago duteri DNG-a idoki nahi ukan dute, zendako ez, banan budjeta emendatuz aipatu gabe, regionak Konfederazion Peizanen zunik, pentsatu ukan dute, izanen zela urtero 200 dosier. Izan dira jaz 83 dosier. Eta ordean, ez diru edo budjeta horren galtzeko, berriz izan gira JA 64, FD 64 negoziaketetan, eta argiatu gira budjeta horren ezartzeat investitzen duten azleak. Eta DGA berri hori martxotik hasiko da, eta zinez erraiten aldugu mendiko gazten diru laguntza salbatu dugula. Gio numerikoa, biztan da, kambiamen handia bat dela gure
gure laborantzan, eta hortan pentsatzen dut be smartphone delako horietan, aplikazionetan, desizionetan laguntz handi bat dela internet, informazioan ukaiteko, etxetik saltzeko produktuak, eta robotika, hasteko ene etxean aizetasuna emaiten dela eta fleksibilitatea. Julen, behar ba lehenik instalazio laguntza horiek buruz, edo instalazioari buruz? Hitzez lehenik pixka bat, Ibanek erranik ilan pixka nahasin izala, hainbeste sifre baitzen. Gure helburu nagusia ala ere da, tipi izan ala ez, laguntza kausitzen dilerarik errielkargotik edo beste nun baitik, denen dako behar dute. Izan handi ala tipi, denek behar duteukan. Eta huastion aipatoa izan den bezala, ELBek pusatu du etxalde tipiak sustatuak izan dizten. Hori lehen gauza. Ni etxemploan iz, paueko laborantza gambarak proposatzen ditu plantatzeko struktura batzu, mena eskuali juntan ere baditugu, huastion Maritzuk aipatu ditu, eta ni lekuko niz, ni eniz laborari semia, nik behar izan dut etxalde bat erosi, etxaldea erosteko behar izan dut kapitala inbertitu, behaz bankueri galdegin, eta nintin bermementuan lurrak erosten ahal. Ez nintin erosten ahal, sobera bi sozio gira eta prezioz sobera azkar baitzen. Ordean lurzaindeak engana urbildu gira, eta lurzaindeak gure proiektua sustatu du. Huastion gazte baten galdera zen olako laborantza egiten aldean laborari seme ez direnen dako, baditugu Eskoaleriko Laborantza Gamararik lan eta sare horrek ilan, tresna batzu eginak direnak eta frogak eginak dituztenak eta ono egiten dituztenak egunero, erraiteko badela manera laborari gazte berri batzu plantatzeko, bai laborari semeak, baina laborari semeak ere ez direnak. Hortarik ez da uzkur egon behar den pertsoner urbildu behar da eta hortarako badira strukturak eskolegian ere. Numerikoaren partetik, ni gazteaniz eta numerikoa begionez ikusten dut. Gure egunerokoan baliatzen ditugu tresneriak teknologiaz betea direnak. Ibanek aipatu du smartphone, egia da telefonarik ilan kasi gauza gehienak egiten alditugula. Numerikoak ene eguneroko bizian eta ELBren laborarien etxeetan ere ekartzen du aizeria bat lanean egun guziz. Numerikoa zabala da, numerikoa barne sartzen da teknologia berriak, eta teknologia berriak egiten dute egun etxalde batetan, automatizatzen aldirela egin behar batzu, zaldaria egiteko edo behi esneatiatzeko, behaz horrek ekartzen du laborari laguntza, eta laguntza frango zenta eguneroko lan hori arintzen du eta aizetzen du. Nik bakarrik erraiten dutana da kasu egin behar dugula numerikoari. Usutan teknologia berriak badute kostu bat, eta ez dugu aski usu kasu egiten ze kostu ekartzen duen egunerokoan eta nola pagatu ginezaken egunerokoan gure saria, gure hilabete saria penatu gabe. Eta hortako hartzen aldut etxemplo konkretu bat, 2023 eta 2024 urten artean, traktor saltzaile familia guzti horietan, traktor baten prezioak 130 gehiago hartu du. 100 kostazuelaik, 2024an, 130 kostazuen. Beaz, naturalki tresneria erosten dugularik teknologiaz betia da, batzutan behar dugu, batzutan ez dugu behar ezpaitugu lako ere murik. Mena, traktor baten prezioa 130 igaiten delaik, gure saltzeko mozkenen saria ez da hainbeste zigaiten. Beaz, hortan behar dugu erne egon, numerikoak badu onura anitz, gure etxaldetan lana aizetzen dauku, hala ere, erne egon behar da, gestionaik ilan, zenta nik uste dut numerikoan sobera sartuz erakarpena ekartzen aldu gazteeri, baina numerikoak badu bere ordaina edo kontrakoa eta da pagatu ahal izaitea behar orduan. David, behar bat bitz, teknologia behi horiek buruz? Ni instalazionari gehin instalazionarenak orniz. Baina Frantzian, departamentuan ez dakit, baina Frantzian instalazione bat, instalazio batek bietarik ez dute primarik unkitzen instalatzeko. Hori ez da normal. Behar gu ez dakit, sohora paper edo ez dakit zer den, aniz gaztek beldur dira galdeiteko. Hene semea, lehemizikoa ez du galdegin. Prima instalazionik. Ez du nahi, sohora, nola egan, sohora komplikatua da horrenako, sohera ortsaura badira,
anitz gaztenako. Gai hori aipatuko dugu, berantxago, aipatuko dugu berantxago. Baitakigu hori ere biziki importanta dela. Aldatuko dugu gaiaz eta iduritzen zitzaukun importanta zela ere klimaren aldaketak, inguramenaren zaintzeak, eta ere nazioarteko itunek, kezkatzen sortzen dituztenek laborarien baitan, gaiunen aipatzea ere, batez ere gazte belaunaldientzat. Eta hain zuzen, uste dut Azparneko Armand David Laborantza Lizeoko Naroa Ferbenzak ere badituela bi galdera, horiek formulatuak, pixka bat gai horren itzulian joeten direnak. Beraz, untsa entzun ere, hartu zure mikroa, piztua duzu mikroa, ongi, eta entzuten zaitugu zure bi galderak egiten, urbildu untsa mikroa. Ara. Mercosur hitzarmena izenpeturik, nola baloratzen duzue Frantziako laborantza ekoizpena merkatu librearen testu inguruan? Hori da lehen galdera, biak egiten aldituzu, hola eukanen dituzte denak buruan? Aldaketa klimatikoarekin zein da lanbidearen etorkizuna, ez aldira sail batzu desagertuko berri batzueri lekua utziz. Nola lagunduko dituzue aldaketa horiek? Ara, mil esker lizioko ikasleri eta erakasleri galdera hauek eginik bat duzue hor galdera multzo bat eta hasten gira Ibanekin. Gutxi gora bera 12 minuta ditugu, galdera hauek erantzuteko. Iban Julen David ordena hontan hariko gira, beraz Iban zuri hitza. Maleluski klima kambia mena be realitateat ba. Guai lau sasoiak badira, biak seguraski biga baizik geldituko dira. Uda beroak eta negoak epelago, ikusi dugu 2002an Desmasia indian idortia ikin. Eta biztan da lehen gauza be urarain gainean dela, eta ikusiko dugu edo erraiten dut ikerketa horiek erakusten dute uraren volumena berdin izanen dela, baina momentuz labur. Ordean hori, kanbiamen anitz ekartzen aldu gure egian, eta eritasun ere bereziak berriz agertzen aldia edo nunbaitik jiten al, izan dadin landetan edo kabaretan. Hasteko laborantza ganbarak mision bat baita, laborantza ganbara indako klima horren geinean hartzeko lanean. Zaintzan, zelurak ezagri ditu zaintzan izaiteko eritasun berri horiek, eta DGL delako horiekin beti lanean ariz. DGL dela Direction Générale de l'Alimentation. Geofiliarka ere ezartzen ditugu programak, soluzionek atxemaiteko. Adibidez omaitzo, zirfizen delako, berakidugu ez dugula baizik gixiaikin hori itenal. Pentsetako harrak. Pentsetako harrak, biokontrol entxegu bat agira ene maiten INRAE ikerlariarekin. Mendiko kooperatifaikin aigia lanean pentse azien ikerketain ondoan, eta kabaretan aigia beti batimendu beroen kontra, zentabiak maleruski hori ginen da, eta kabarendako beti kestiona pausatzen da uramendian eta nola hori ereman, eta baigorin eta ostibaren bakidugu janik hori problema hori badela. Eta hori guziak luze dira, eta ordean eta ikusten ditugu maleruski ez barin badugu soluzionik, guk nahi dugu debegurik ez. Eta ikusten dugulaik produktu kimikoak, molekulak, antiparaziteak denak joaiten edo ezin baliatuz. Beste gune bateko edo Europako edo beste mundu bateko erriak horiek segitzen dute. Alde batetik untsa da, banan beste aldetik, komerzio mailan, ahont gu nekezian ezartzen ditu, eta beharrik emasoinako ukandugula tolfina, horren finadina eta antibiotika horren menperatzeko, banan biharko eritasunen dako, ea ukanen duguna gauza una. Eta hor dut, Puskat, Mercosur eta horiek galdera edo errantzuna inen, zenta zinez Mercosur hori sakrifikatzen du gure askuntza.
Anta entxatzen gira, viande d'origine française eta delako horien ezartzeat, lurraldean markan, kolektiboak, AOC, IGP, horiek piskat Frantziako mozkinen gorapen baten emaiteko, banan baute hori guziak kostu bat, jendek ere barakidugu nekezian diela horren aldetik ere, eta ordean bada hori behar da beti esplikatu eta beti konpreitu konsumatorak behaute konpreitu badela presio bat mozkin baten gilean, eta hasteko klima kanbiamena hori antuka laborantzain gambarain sedea eta lana da, laborari guzian akompainatzea teknikoki eta ekonomikoki. Hasteko gu hortan lotzen gira eta hortan lotuko gira. Eta justo naiz denbora pasatua den, baina ala ere bigarren galderari ez duzu ez dutentzun erantzunik, gerta daitekela lanbide batzu edo sail batzu desagertzea eta beste batzu agian berritzaile batzu agertzea, nola lagunduko duzuen hori, sede horiek nola lagunduko dituzuen? Barakiduko beti beharko dela kabalak askuntzen egiteko eta pentze eta lurra beti landen egiteko, ordean beti gure sedea da laborarien segitzea teknikoki eta ekonomikoki. Julen, beraz pixkat hiru galdera horiek ez dakit errepikatu behar ditugun, baina argi dira. Julen Perez. Bon, laborari batek egunerokoan lan egiten du kanpoarik lan, behaz meteoarik lan edo aroarik lan. Eta egunero behar da ikasi aroaren gora bereaik lan egiten. Erreperio batzuk plantan ezartzen ditugularik etxaldean eta biharamunetik edo urte batetik bestera erreperio horiek desagertzen edo nahasten direlaik, laboraria jangura batean sartzen da, eta ni hietariko niz ere, eta historioan oartiak gira, badirela munduan zehar, periodo batzu zoinetan, hazkuntza behar bada, edo zerealen lana, edo pentseetan belar zuainak ditia, komplikatzen den. Idortearen gatik, uolden gatik, euriaren gatik, hotzaren gatik. Beaz, erreperioa galtzen diren mementutik arat, laboraria galdua da, etxaldeko ekonomia penetan da, arranguratia da, eta espalimagira sustatuak transizione hori egiteko, laborantza galtzeko zurian da. Eta munduan beste leku batzuetan ohartzekoa da, idorte lekuetan. Eta nolaz, eremu oso batzu desagertzen diren Espainiari pentsatzen dut, idortearik ilan, lehen fertil eta baratzegintza edo hazkuntza zenlikietan, urtez urte desertu bat bezala bilakatea da, eta iguzkiakoak denak iskaltzen du behaz. Erreperioak aldatzen direlaik nahi dut egan laborantzak sustatua izan behar duela. Eta sustatua nahi du egan ministeritzak, elkarteak, behar bada instituzionek behar dutela laborantza berri hori adaptatzeko maneran segitu eta finantzatu behar bada ere. Eta hortatik, adibidez, ikasi behar dugu eta jadanik ikasiagira, formakuntza berri batzuen gure ganatzen. Egun kabala batzu untsa hazten alditugu kondizioneak hor baitira, bihar nola gertatuko da, bali madakigu kondizioneak aldatuko direla behaz. Formakuntzaren aldetik ere laborariek berko dugu indar bat egin, berriz ere erreperio berri horiek gure ganatzeko, menperatzeko, eta biharamunari aurre egiteko prestizaiteko. Hori nuen klimari buruz. Orokorki politika publikoak espaldima dira adaptatzen, zaila izanen da laborariari adaptatzea eta biharamun bat proposatzea, hazkuirra proposatzeko jende guziari. Mercosur eta itun haundien hori erso egoiten balin bagira, oastean aipatua izan da aintzineko pertsonek ilan eskualeriko etxaldea unitz etxalde tipiak direla, mendiko etxaldeak direla eta autonomiarik ez dela. Mercosur akordio hori edo mundu mailako akordioetan laborariak usu galtzaile gira, zenta gure ekoizpenak nahi ala ez merkatu libre batean sartzen ditugu, baina ekoizpen kondizioniak argun diferentak dira. Beraz, hemen baliteke sospizkat egitea
mundu mailan ezartzen dugulari gure mozkina, baina beste munduko estatu batek bere mozkina ere mundu mailan ezagiz, jare galdezake. Beraz, bada distorsione bat azkarra dena eta laborarien kontra dena oroak. Eta eskolegiak badu ala ere diferentzia bat, nik ez dakit ez ditut aski ezagutzen beste Frantziako eskualdeak, baina eskolegi untan egituratu gira jadanik mendi eskualdea baitzen, orduki guti, egituratu gira hazkuntza mailan, eta sustu tresna batzu sortu ditugu, gu hauren mozkinak kalitatezko sare batean sartzeko gizan, AOP batek ilan, AOC batek ilan, kalitate hori pagatua izan dain. Eta erronka nagusi bat izan behar du, jadanik hola da, hori atxiki behar dugu, gure eskualdeko haskurri hori, gure eskualdeko mozkin hori, prezio azkar batean atxikitzia eta konkurentzian ez ezertzia beste munduko mozkin guziek ilan. Eta hori, hortako tresnak bat ditugu, errandutan bezala, eta tresna horiek mantendu behar ditugu sutik. David Suzanne. Klimaren klimako aldetik, biztena mundua kambiatzen ikusten dugula. Hortako behar ditugu, obligatiak izanen gira, gure moduen, laneko moduen kambiatzerat. Hortako behar, ostien erten gina teknologikoa, numerikoak lagutzen algitu. Badira egun, badakiku dronekin eta aniz gauza egiten aldirerak. Gero, nola egan hori... Inguramenaren zaintzea ere, aipatzen da, gaiuntan. Inguramena, l'environnement. L'environnement, bon. Aniz gauza, ostian erten zuen bezala, aniz gauza badira debekatiak, guretako. Environnementanako ona dinerak, biztan dira ez dira, beste peisetik heldu diren gauzak, ez dira, libro dira, beste aniz lekutan, behaz ez dugu bakarrik guk behar gure aniz defendiatu gure environnemendua. Baina denek beste peisetan, eo bestiak obligazi gu bezala itea, eo kontrarioa, guk bezala. Ez dugu guk bakarrik bagira lan hortan lotzen ez gira arribatuko. Eta ene ustuko gaztek dute berek harrapatuko bere nola egen barkatu ena blokatu. Egiteko moldea? Bai, egiteko moldea. Uai hartio ere, beti antzatu gira, kanbiatu, laboraria, beti kanbiatu dira. Ja, uste dut, heldu diren gazteak, lagunduko ditugu, baina berek harrapatuko duzte zerak. Behar dituzten tresnak. Behar dituzten tresnak. Eta Mercosur edo mundu mailako itun edo hitzarmen horieri buruz, zer dio Koordinazio Rural Sindikatak, zer da zuen ikusmoldea hori buruz? Ez dela posible, ez du onartzen aren, Brasiletik helduen aragia, gurearen ondoan saltzea. Ez da posible, ez da neonerenako on, ez laborerenako, ez konsumatu eoslenako. Ez da posible izaiten alori. Baina posible ote da hemen egiten diren ekoizpenak saltzea mundu mailan? Egiten aldira, biztan da egiten aldirela. Baina ez dira prezioak dira behar. Preziak ditugu atxiki behar. Guk hola segitzeko, baina konsumaturek dute, eoslek dute hautatuko. Horiek da, esplikatu behar duztela hemengo gauzak erosi, ez eta beste mundutik, beste nunaetik aldu diren gauzak. Eta hori ere izanen da, hobeago da hemengoa erostea, environnementarako, hemengoa erostea, ez eta beste numeikoa. Segituko dugu, usua aipatzen da papegeria eta administrazio kudeantza alde batetik etxaldetan eta bestalde etxaldeko lan desberdinak, zein dira bakotxain proposamenak, biak aintzina eramaiteko, Julen zurekin hasten gira? Hori gauza jakina da, paperiak aste guziz
denbora sobera hartzen dila, eta paper egiteak denbora kentzen daku kabalen artean izaiteko, edo familiak ilan ateatzeko, edo lagunen artean trago baten edateko, behaz ni gazte bainiz eta berriki plantatia badakit zer den paperen egitea, pizu anitz da. Lehenik egin duguna, hor eta hedabideak laborantzaren inguruan zen zailtasun mediatiko bat idikidutalarik, administrazioniak eta ministeritzak gure gana jindira erraiteko, ze nahi duzie eta nola nahi duzie, nola simplifikatzen alitugu gauzak. Hitze bat bazuten, simplifikazionia. Eta gure lehen gauzetan biztan dena izan zela, adibidez kontrolak problematikoak dira gure txaldeetan, kontrola sobera bat ditugu, zendako ez ginezaken egin kontrola bakar batek denak bat egitea. Kontrola bakar batean denak juntatzia. Horrek ere kentzen du administrazionetik pizia. Behaz prefetak bere gain hartu du, gorago egan hartzi du, eta prefeta berri hau egina baita departamenturat, harek erran dauko engainatuko zirela, Frantzia mailan eta ministeritza mailan laborarien dako, kontrol bakarren egiteat. Behaz balitekek, hori esperantzetan da, mena baliteke kontrol gutio izaitia, eta behar bada paperiak gutiago ere. Hori izanik ere, nahi ala ez, giren mundu hortan eta unkitzen ditugun aktore guziek ilan, berdugu aldi guziz erakutsi gure etxaldetan denak garbi direla, denak argi direla, behaz paperak berditugu atxiki. Eta zailtasun handi bat da ala ere, zeren eta oartzen gira, usuguk behar orduan paperak itentuula, pak dosirak hartzen batut, pak dosirak berdira tenoreko eta behar orduko eginak izan, ahatik, estatuak laguntzak isuri berditularik edo laguntzak eman berditularik, hua permititzen da, pixkat behantaukaitia, hilabete bat, batzutan 6 hilabete, eta berriz ere hori gertatu da azken bultauntan, mendiko laguntzak, ez baitira, jadanik egena daukute, mendiko laguntzak ez direla behar tenoreko eroriko behaz. Batzutan guretako biziki zaila da, paperia hori behar tenorean egitea, eta paper horien administratibo horren pisuak, badu eragina gure egunurekoan, ez palimadugu urbil-urbinetik segitzen egun guziz. David, zuri bai, ostion aipatzen zinin, zure semiak instalatu nahi izan zulaik, zaila zela paperen... Paperek beldurra meiten zakoten. Zuera papera, obliaten izak orti zaitea ene hauzoarekin. Zer sindikatuak ÖLB bezala kontrola bat galdeiten du, eta kontrola bat urte batez kontrola bat ez gehiago. Ez dugu kontrola hortan ere, kontrola egun hartan laguntza ukaitera, dretxoa laguntza ukaitera. Izaiten alda CR-eko beste norbait, eo hauzo bat, eo norbait. Ez dugu dretxoi, kontrolor bat eglu delaik etxeat, ez dugu dretxoi, noiten laguntza ukaitera. Paperiria, aniz paper doblezka, hirunazka iten dugu. Aniz deklarazione, behar gabezkoak dira. Behar dira, hori edena behar dira tipitu. Aniz, jadanik baduzte, administrazioak baditut jadanik, xifra guziak berri aldi bat bietan, hiruetan galde egiten dazkute, trompatzen algira, iduri dute, espresi egiten dutela, gu trompatzeko, guri susaren gentzeko. Hortako behar dira horiek tipitu eta hauzoak erten zuen bezala, kontrola bat eta ez besterik. Iban, beste zure hauzoekin ados zira? Bai, biztan da, guk paperak obliatiak gaiteat, ikusten dugu gehiago eta gehiago mailuski behar dira egin eta mailuski aniz diru diten dela horren esker edo horren gatik ez dakit nola behar den erran edo egin. Hasteko laborantza ganbaran ikusten dugu guk nahi dugu hori laborari guziak laundu horren iten, izan dadin gazte, zenta guk gazte gisa, smartphone horiekin, internet eta horiekin adituak gira, banan
badia somaitzo ez dienak hain adituak, eta ordean dener idokia da, eta gehiago iten dugu paka launtzeko, ikusten dulaik ez delako horrendako ere idekia izan zen, eta dener launtza proposatu dugu, eta aniz jende dinira gure ikusteat. Eta beste adibide bat erraiteko, guai da primovinen garaia, eta zendako ez duten administrazioak EDBL galditen xifreak, eta ez baitute hori iten, somataliz batzok ahantzten dute, eta gero penalitateak ukaiten dituzte. Bada ere ez dut nahi ahantzi ere, guk normak ezartzen ditugu hor. Zenta normak sobera dira gure Frantzian ikusiz, justut zer baden beste errietan. Adibide bat, Pentzelandetan badia 10 zonaja diferenta. Izan dadin Natura 2000, Captage d'eau, Directive Nitrate, Prairie Sensible. Erreka batean, argi bat nahi duzielaik ekendu, berda kasik estudio bat egin. Hori, heldu da Europatik, baina Frantziak onore gehiago ezartzen du. Bada le code de l'environnement, bada le code forestier, bada le code rural, eta hori guziak, ez dakit ingurumeko asozianek duten presione maiten hori guzien atxikitzeko, baina nahazteko gu laborari gisa presione ahondia badugu eta kontrola ukaiten dugu laik, guke galdera bera iten dugu, izan dadin baizik kontrola bat, hori siur, eta kontrola presioa hor da, eta hasteko beste lan bat iten duguna guk laborantza ganbaran, da ezartzen ditugu numeriko gako somaitzo, izan dadin zinel, me parcel, laborarien laguntzeko eta datuen baliatzeko. Banan, datu hori eta program numeriko guzi horietan ezartzen dugu ere laguntza fizikoa, zenta guretako importanta da, eta maleroski onore gehiago importanta izanen da, norbait parian ukaitea, ez balin dugu ahiatzen dosier horietan muntatzeat, zenta ikusten dugu maleruski hain importanta din, ez balin badugu kosatzen hori aldi bat pakan gehinen, mentoaz pakain erdiak galtzen dugu, hori da biziki importanta, eta hasteko guk laborantza gambara gisa hortan ari gira azkar. Denbora ina aldetik, ikusten dut David Bauzu denbora pixka, nahi Bauzu, ez tegit normer buruz, zien posizioa, ala papejeria bezala sobera dira? Normak. Bai, normak. Frantziak berak pentsatzen ditu normak, Europa askin dituzke Europako normak egitea. Ez ginuke gehiagoan itea merrik. Eo bestenaz, laborariek tuzte norma horiek behar bere buruari eman. Kalitate egiteko, ego AOP egiteko, ego IGP, kalitatezko gauzen iteko. Ez eta Frantziak obliarazi horren iteat. Utzi laborariak egiten nahi dutena, hori da zuen... Bai, laborariak dute bere helburua hartu behar. Uste duzu posible dela hori? Biztan da posible dela. Hortako behar da laborantzagan behar dugu laborantzagan bera buru izan, eta Frantzia ministerioari erran, laborariak dute erran behar ministerioari eta jaunko handi horiek zer egin. Ez eta horiek gu, horiek dute ministeriotik heldu dira manamendu guziak. Laborariak duzte refusatu behar horiek. Guk ditugu imer gauzak pentsatu eta heier egan nola egin. Julen hori buruz behar bitz norma sobera badea? Bai, normak badira zangoz gora. Ez dakit beti ala izan denez, nik nire txaldan ere atxamaiten dut frango badela, eta denak errespetatzeko beharten horian berdira kasik doainak ukan, denak errespetatzeko, ez da beti aize. Eta huastion aipatu bai dira behar bada krisi sanitarioak edo, olako ekintzak edo idorteak ekartzen dute beti laguntza gehiago ekartzen aldela, egiten aldela estatutik edo beste numaitik, baina laguntza horien ekarpenak ekartzen duela ere urbil-urbiletik segitzea nora joaiten diren laguntza horiek, eta horrean normak eta papera gehiago egitea, behaz lanjerosa bilakatzen alda, eta oroak aski adosniz ere
gu gira gure etxaldetan, hobekinik badakigunak nola behar dugun gure geroa prestatu. Bai kabalekilan, bai alorretan, bai pentseetan, problemak badirelarik, normak ezartzea ez da aski. Behar da entzun laborariak ze pentsatzen duen norma horietaz, eta ez badira zentzuzkoak aldatu behar izaitia. Eta uste dut OLB sindikata azken urte hauetan frogatu dila behin baino gehiagotan, pentsatzen dut hegazte gripari, adibidez hegazte gripa zelaik, kuestiona ipatu duzie, kanpoko hazkuntza debekatu zuten. Hori norma berri bat zen, kanpoko hazkuntza baitezpadakoa zen 2022 urteak hartio, 2022 urtetik goiti, kanpoko hazkuntza debekatu izan da. Norma bat bilakatu da. Urrunago joiten bali maniz, azken asteetan tuberkulosaren duzira jorratua izan da. Tuberkulosaren dako ere norma egun da, kabala bat positibo delaik, trupa guzia ehotzia. Hortan ere normak behar dute aldatu, gizarte aldatzen den behar, gauzak behar dira aldatu, eta normak ez dira beti zentzuzkoak, eta hortan sindikatek badugu zer egin, zentan normek behar daukute permititu guk bihar segitzia lanian. Eta egun usu gure kontra dira. Horrekatu dugu pixka bat, gure denbora, eta publikoan ditugu Azparneko Armand David Lizeoko ikasleak, oraindik, eta gurekin dugu orain Titian Poxulu, eta guk pentsatia ez genuen galdera bat nahi duzue zuek egin, beraz entzuten zitugu. Ikusi laborantza lanbidea, komplexua dela, galko formakuntza egokia ote da, jenkinez erreforma batetarik beste eta mundu mairokoa eroken artea kokatu behar duela izan ingurumena, ekonomia edota numerikoaren garapena. Ara, laborantza lanbidea komplexua dela, formakuntza, hor galdera, hauek laborantza liseuan baitira, zuen ustez, gaur egun, laborantza liseuetako formakuntza egokia ote da, eta laguntzen ote du laborantzan instalatzea eta bar, eta laborantzan sinestea. Ordean, David zurekin hasiko gira, David Iban Julen, ordena hortan, zer iduritzen zaizu? Zuri. Nik atera du, bi seme batut, guai ezain espaldi eskolatik jaldiak. Beaz, eskolan uste dut aniz gauza ikasi duten. Baina ez dut ene ustuko eskolek eta ikaslek aniz gauza on ikasten dute gazte horiek. Kuraia, ez dakit kuraia handik emaiten duten. Hortan perpesro niz fusiat, gero aniz neustuko paper betetzeko, formatzen duzte gehiago, lanian bano. Neustuko ene bisemek etxen bat zuten lana, etxenik ez dute kaalekin, landetan, belar mota, aniz gauza. Nahi ustuko, beste, erten aldut ere, aprantizu bat ukana dut, baina ohartu niz, aniz gauza etzazkiela. Eta nahi ustuko behar lukete gaztek, laborantzetan gehiago stajain, edo gehiago ibili laborariekin. Nahi zinuen zerbait gehitu? Ez. Iban, zer diozu formakuntzaz, gaur egun emanaden formakuntzaz, egokia ote da, aldatu behar litaike zerbait, zer iduritzen zaizue? Lehenik formakuntza, behar dugu beti beharra formatzeko. Izan dadin gazte, ala ezain gazte, ikusten dugu laborantza munduan, edo gure lanetan, zoen berden aditua hainbeste gauzetan, ez imposibeda denetan aditua izaitia. Banan eskolak aukera hori emaiten du pixkat, denen pixkaten ikusterat, eta gero behar dugulaik, mementoaz, janik entzuna dugu hori eskolan, ordean sekatzen dugu edo kontseila galiten dugu guru urgunago joaiteko. Baranik ikusten dutana gauza horietan, sustut,
gaztek atatzen dien eskoletaik, BTS-tik atatzen dienak horiek, badakite aniz gauza ekologian geinean, biodiversitatean geinean, bienet animal delako horren geinean, baina marge brut baten egiteat edo razion baten egiteat gehiago eta gehiago nekezago da horien dako. Eta anta gure lehen lana, laborari gisa edo entrepres buru gisa, da ekonomikoki gure enpresa edo gure laborantza ongi dadin edo izan dadin bizidun edo bizikor. Eta zinez, eta entzuten dutalaik konta gestion programa berriaikin onore gutio erakutsia izanen baita eskoletan, zinez beldurniz biharko gazteak, zenta biharko gazteak izanen dia laborariak edo konselariak, baina ez balin dakite marge brut baten egiten eta jazionak egiten, lehenik hori da lehen gauza. Eta bon, guai, instalatian izan, egeda horren aipatzea, baina behen tokian izalarik ere, erraiten zinulaik badugu bioren konta gestion, barkatu, baina esperonien baizik etzela atxaleko biontan, bestenaz ez nien, nik ez zen zinez segitzea eta ikustea zendako behar zen. Ordean, konpreitzen dut, ere ben keska, baina ikusten dugu gio, behantago, zinez, kursu horiek, importanta dira, laborari zaiteko. Eta Julen, zer diozu? Erakaskuntzak laborarien gizan behar ditu aldaketa batzu ikusi eta aurri ikusi. Oaztean aipatu dugu klima, gure etxaldeko kostuak, hortaz ez bagira ohartzen eta arranguratzen zaila izanen da, ondoko egunetan behaz eni gertatzen zaut etxaldean eta beste leku batzuetan ere, seurik gazteak ditia eta gazteak argitzen dira ikustean bastiman handi bat edo mekanika handia, baina iduitzen zata, kontabilitatean, gestionen eta xifreetan pixka bat harintasunez zubiltzen direla. Oaztean aipatu dugu ere modernitatearenak zer ekartzen duen, numerikoak. Aize galtzen algira mundu teknologia batean, etxaldeetan teknologia sartzen da, kosta badu, gazteek horren gain badute erakartasuna, baina xifreak usu baztertzen zuzte. Eta nik uste dut erakaskuntzak merezi lukeela gehiago kontabilitatearen inguruan proiektuak barnatzia, xifreak bere ganatzia, kostuak kalkulatzia, lehen gauza baita, etxalde edo herri batean dinamika atxikitzeko sari bat behar da. Eta sari haukaiteko behar da jakin hau salduz eta hau kostatuz zegalitzen den undarrian. Eta ez du egun denak numerikoak edo denak mekanikak edo denak etxaldea handiak onbunduko, oaztean ere errana izan da, gazteek meresiluke eta meresilukete honore beren aizeria eremutik ateatzia. Beste modelo batzuen ikusteko, beste etxalde batzuen ikusteko, eskolegian badira mota guziak, baina eskolegitik kanpo ere joiten alda. Balio du etxalde tipi baten ikustea, balio du etxalde handiago baten ikustea, baina beti ere xifreak bere ganatuz eta sustut egun bada errealitate ekonomiko bat aski zaila dena eta urtez urte ala ere degradatzen ari dena, eta biharko gazteak espaldi madira gai hortaz hoartzeko, eta erakaskuntza eta erakasleak espaldi madira gai erraiteko kasu horren inguruan berdira gauzak behar bezala kalkulatu eta ez sobera fite joan eta intzinatu, problemak izaiten alko dira. Beraz, aldaketak behar dira ekarri, pentsatzen dut ekarriak izanen direla, mena beti ere kontabilitatea eta gestionetan, xifretan, horrekuntza gure ganatu, bere ganatu, proiektua sutik egon nahin luzaz. Hala, istantian bururatuko da emankizuna, berba azken galdera edo hitzartze gisa, zein dira ziendako, akintaldi berri unen erronka nagusiak edo berba nola deitzen dituzie beste laboreak ziendako bozkatzera, Iban zurekin hasiko gira, aski labur, halaz? Edo zerk desberdintzen zaituzte ere besten gandik, hala. Pixka bat bururatzeko eta hala ere hitz hartu haintzin David baduzula denbora pixka bat nahi bali baduzu hartu gure gandik hasteko baduzu hori, aholku hori. Lehenik nik entzun dut Maritxu eta Jurenen partetik, bazutela anizgako, biharko lujalendako, biharko laborariendako,
Eta Mairuski dira urte bat, Baionako zubiaren gainean, denak anginen, denak edo modela guzietako laborareak anginen, eta gauza bela galdinez revenua. Eta horren ondotik, ez dakit badenez modelo bat, badakit modelo guziak behautela sustengatiak izan. Modelo guziak behaute atebide bat atseman, eta horren dako gure lehentasuna, elduden urten dako, da presioen konstrukzionia eta baluare, la repartizion de la valor. Eta hori da zinez importanta guretako eta paraleloski kargo horien, kargo sozialak eta fiskalen behititzia. Zenta gero behar dugulaik gure Moskinak saldu Frantzian edo Espainiat, beti kargo horiek gehiago eta gehiago dira eta gure presioen kostia hor da. Gero biharren pundia da klimalen adaptazionia. Zenta horre, badugu lan kutur bat emaiteko, eta gure lehentasuna da ez balin bada debekaturik, ez debekaturik soluzionik gabe, izan dadin molekul antiparazeter edo medikamenten artean, eta laborari guziak akompainatuz eta teknikoki eta ekonomikoki. Gio bada produkzeko tretsoa, eta hor ula ezartzen dugu, prediazionia ezartzen dugu, eta horren gainean, entzun dugu prediazionean gainean, eta nik galiten dut, nuntzien beste sindikatak le 1er juillet 2016, zenta han bazen Tolosan un komite de massif, eta han bozkatia izan da, arzain berriz ezartzien alde. Eta Mairuski gure eskualdeko somaitzak alde bozkatu dute. Modu berian, nun ziren hemengo sindikatak idortia bazelaik, izan dira administrazioenekin, izan dira kalamite agrikol bisitak, eta FDSA eta GEA bakarra ginen. Anta denak unkitia izan ginen. Eta konkluzionean, idortia 13 milion euro izan dira etxaldetan sartiak. Emaxe gainean berdin. Entzuten dut beti kampainetan, FNSA, baina txare horren esker, 21 milion euro sartiak gure etxaldetan. Ordean bihar bozkatuko duzielaik, biztan da gure lehentasuna dela gure Moskinetik presioen ukaitea eta bizitzea, zenta horren esker dugu bihar instalatuko eta transmiteko, baina ez bai gila ahiatzen, obiatzea gila launtzen galditiat, eta launtzen galditeko beharrik bada FNSA eta beharrik bada GIA, izan dadin departamentuntan, regionean, Frantzia mailean edo Europan, launtza horien biltzeko, eta biharko laborantza gambararen kudeatzeko, guk hasteko modelo bizikor eta bizidun guziak defendiatzen ditugu. Departamentu eta eskualeriko modeloak denak behar dira, bihar nahi bali badugu aniz gazte izan, eta hortako laborantza gambaran sustengatzeko eta laborantza gambarak dosier guziak segit dezan, beharko dute laborariak bozka FDSA eta GIA. Esker, Julen zuri? Bon, doidoia pikoetan txartia baikira, eiz bururaino joan Baionako zubiaren historia ikilan. Baionako zubiko denbora hartan, espazio mediatiko bat sortia zen laborarien arrangurak plazaratzeko. Sindikata bakutsak bere ekintzak eraman zituen, FDSA sindikatak, GIA sindikata ikilan batian, eta ez dakit koordinazioa barnean txartzen aldenez, ala ez, baina zubi bat okupatia zinuten, gu... Baziren ere ordean. ULBek deliberatu zien, Baionako portua egun batez haren aktivitate ekonomikoa blokatzia. Bon. Jadanik, denen artean entzuten zen ideia hori, zoinek eta egiten zuen, denak laborariak gira, denen artean berdugu elgar sustengatu. Beraz, goizen bortia okupatu ginen, eguerditan bilkura handi bat egin ginen denen artean egiteko, bon, ideia hori berriz heldu da, gaztek ere ikusten ditugun gazte berriak ideia hori ekarria daukute, zeiten du. Deliberatu ginuen, Baionako zubira joaitia, zien ikusterat. Gure delegazioa bat jintzen,
ziekilan harremanetan sartzeko, eta ordian ideia zen ondoko egunetan berriz elgarren artean harremanetan sartzea erantzun batzu bukaiteko eta behar bada biharamunako behago bilakazteko, baina gauza horrek porrot egin zuen. Guk indar bat egin ginuen laborarien izenean urratx bat egiteko, baina urratx horrek ez zuen gauza honerik ekarri. Hori lehen gauza. Eta normal, atsematen duzia, hori iten duzulaik, lehenik kamera guziak heldu, mikro guziak heldu, ea ikusteko zer izanen zen gure reakzioa. Ez da hori lehenik, sainoki kamera egabe edo mikro egabe aipatu behar, ikusi zer iten aldugun elgarrekin, zer berdin den edo zertan gainean ez dian ados. Gio, bakotsak bazien norbait apelatzeko, izan dia dei batzo, ikusi dugu etzela posible, eta ordean ez gira elkartu horren gainean. Banan nik ikusten dutalaik ziek heldu iruzpalau kameraekin edo mikroekin, barkatu, banan hori nik ez dut hori untxatxe maiten eta ez dut hori ez nien hori hola eginen. Azteko... Usten duzu, hala, ez ditugu kamerak ekari, egun hartan prentsa eskolegia guzian zen eta sustut bai honan, ez dakit jadanik zen etxen zirenez, entzun duten ez zerbait, mena ez zen guretako estrategia bat, guk beharra ginoen zikilan elekatu. Hori lehen gauza, eta huastion erranduk ere 2006 urtean, ULB-ko neore etzela Tolosako bilkura importante batean predazioneare buruz. Huastion Maritzuk errandu eta berriz errepikatzen dut. Neor guti baditaike egun, hazkuntza ikusi nahi duena, otsoaikilan edo hartzaikilan ULB-ren lehoetan. Neor gutik nahi nuke hori. Beaz, kasu emazia erreten duzenarik ilan. Galderari errantzuteko, astapeneko galdera hori, behar berrezkoa da gure erronka horietan, plantatuak izan diren tresnak, kalitatezko desmartxa horiek sustengatzea eta sutik iraunaraztia beti ere. Ez adostasun bat badugu huastion aipatu duzie ardi sailaren inguru hortan, ULB-ek baditu bere intuizioniak eta lan hortan segituko du eganez, behar bada lan jerosa dela agiantzakaia horren aldatzia eta gauzak sobera idekitzia beharko egunenako. Eta azken erronka ere pilpilekoa baita, krisi sanitarioak gure ganatzen behar dugu jakin beste manera batez. Normak aipatu ditugu bastion, egun krisi sanitario bat delarik edo dena suri edo dena beltz da, ELB sindikatak aintzindari izan da, familia baten defentsa hartu baitu Siberuan, familia hori zikr familia da, behi askuntza bat dute, haragizko behiak, eta tuberkuloza kasu batukan dute beren etxaldian, eta kabala guziak nahi zuzten hil. ELB jokoan sartu da eganez etzela normala, protokolo berri bat plantan ezagia izan da, kabalen parte bat baizik ez da eoik izan, eta ordean behar gorrietan da, protokolo hori bururaino eramaitea, justuki erakusteko posible dela tuberkuloza izanik ere, krisia garaietan ere, etxalde batzu sutik atxikitzia, tropa batzu sutik atxikitzia, protokoloa bururaino eramaitea, zenta protokolo horrek gero denendako balioko du. Bai eskolegian eta bai frantzian. Beraz, erronketan ere, krisi sanitarioak bihar hobekiago pairatzeko eta hobekiago segitzeko eta onartzeko, beharko ditugu bataila batzu eraman, ULB-ek bataila bat asia du eta bururaino eramanen du. Zuri, David, hitza? Ni eniz pikoen artean txartuko, ez peniz aski trebe hortako. Baina, bon, heldu diren 6 urteak, ene ustuko historikoak izanen dira. Ene ustuko azken mementoa da, guai da, behar dira gauza kamiatu. Laborariek dute beren behar, guaikoan dute laborariek gauzak itzuliko. Behar dira industriak, kooperatifa hamni horiek, magazin hamniek, guziek behar dira itzuli. Eta hortako, behar dugu laborariek dute, egiazko laborariek dute laborantza kamera hartu behar. Eta laborariek manatu.
laborariek manatuko dute, zer laborariek manatuko dute, laborari guzier gauza galdeginez. Ez eta beren adiskider edo etxaider kontra egiteko. Hori errango nuen. Gero, zer erramesterik. Gauzak behar dira kamiatu. Oai hartio, Lanborako Gamara Labantzako presidentak du erten bester zer egin behar den, laborariek. Hori ez da normal. Laborariek dute presidentari erramer zer egin behar duen hak. Zer erran behar duen ministerioari. Ez eta kontraria, hoa egiten den bezala. Hori gauza. Horrek du laborari mundua kamiatuko. Departamentu untan eta Frantzia guzian. Eta bestalde badut beste gauza bat, konprenditzen ez dutana. Zenako helbe eta Konfederazioan Peizan Beharnez ez diren elgarrekin presentatzen ganbera hortan. Gu egiten gira Beharnezekin, eskualdunekin, denekin. Zenako hori ene galdera bada izanen da. Eta labur erantzuten duzu, zenta... Ene demora emanen dakot. Emaiten dakuzu denbora, bon, bikain. Bon, eta gure departamendua gauza jakina da, departamendu berezia dela, bi kultura azkar baitira, Biarnoko kultura eta eskualigiruntakoa. ELB beti danik maitasunez eta atxikimenduz lutia da gure eskual herriari. Kontsideratzen dugu ere, ez dela berdinamika Biarnoan edo eskualigiruntan, laborantza ez da ahunt berdina. Amankomuntasun batzu badira hala ere, baina ez dira berdinamikak. Eta huartion aipatu izan den bezala, eta beti ere gure lekuari lotiak baikira, guk nahi dugu erakutse eskualigiruntan gure indarrak nolakoak diren, eta zer plazaratzen aldugun. Eta ez gira beti ados, Konfederazioan Peizan Biarnez horrek, ekartzen dituen balore eta idei batzuek lan. Ez du egan nahi etxaia girela eta elgarren kontrari girela, baina proiektuak lekuari pixka bat diferentak emaiten dizkiogu, eta hortako, aurten ere berriz presentatzen gira. Gure auto bat izan da, barne ez da ebaide bat izan da, baina eskual laborariek behar dute eskual herriko laborantza jorratu, barneratu eta hobetu ondoko urtetan. Gai duzu zerbait gehitu, David? Ez da hau beraz kampaina faltsu bat. Ez baldima duzu, badakizue bakotxak bere zuen aldeari balizire ez dut duzula laborantza irabaziko. Ez da kampaina faltsu bat ez. Huartean aipatu dugu, sartzean Antionek errandu zoin izan ziren xifriak 2019an, ELBek egin zion 30 bat pundu, eta Konfederazioan Peizanek 5 bat edo 17 bat. Biez bat eginez, kasik erditik urbil ginen. Beaz, bien arteko indarrak ekarlezake, kontrako indar bat egitea FDSoa edo jiari. Ez da kampaina faltsu bat, gu haurek asumitzen dugu hori, argiki erran dugu gure laborariek, proiektuak lurraldeari egokitzen ditugu, eta egun kausitzen balin badugu xifre azkar bat ukaiten, gure lekian egonen gira eskualigiruntan eta erakutsiko dugu, ze nolako laborantzen nahi dugun, ze nolako laborantza den departamentuan, mainan sustut eskualigiruntan nolako nahi dugun eta nolakoan defendituko dugun. Hortan usten dugu? Hortan utziko dugu. Egia da denboraren aldetik koordinazioan ruralek, benen zuen lehen parte hartzea zen ere, holako debate batean. Eskertuko zaituztegu, goiztian hemen gurekin ziren Sebastian Uturiak, Maritxu Lopepe, Jean-Pierre Zuit, orain gurekin ari izan zirezten Iban Pebet, Julen Perez eta David Suzana. Horraiteraziko dugu Departamentuko Laborantza Ganbaretako hauteskundeak bihar urtarrilaren 15ean irekitzen direla, 30 arte duzuela bozkatzeko, kolegio desberdinentzat. Entzun dut paperak ez zirela oraino etxeetarat helduak, batzuek menturaz ukanak dituzte bena iduriz gutik, beraz ondoko egunetan helduko dira, internetez bozkatzen alko da edo paperez, eta bai, eskerzen ditugu 3 sindikatak, eskerzen zaituztegu, publikoa nombre handian etorririk, eskerzen ere biztan dena Armand David liseua,
itzultzaileak, beren txokoan ari izan dira Ekaitz Bergaretxe eta Antion Arrinordoki hemen publikoan zirenentzat itzultzen gau guzian, eta emankizun unen egitea posible egin duten lankide eta ikasle laguntzaileak. Espero dugu ikasle hainitzek segituko dutela laborantzan, geroa zuen esku da, eta Euskal Hedabideen artean antolatu dugun main inguru debate hau, ondoko egunetan ere berriz entzuten ahalko duzue, izan Euskal Irratietan edo kanaldu den, irakurtzen ahalko ere berrian, herrian, edo kasetan izanen dira artikuluak eta aipamenak. Itzulia ina duzu. Hala. Izan untxa. Eta bestaldi bat arte. Mil esker zueri guzieri.